Oso arreta ona, 11 aukera, 100 ezberdinak, orbanen kontrako oihalak, familia guziarentzako paregabeko aukerak. Eta non esan duzu erosi duzula? ABC Sofasen, Iratxe Tanatorioaren parean. Gainera beti badute eskaintzaren bat edo beste, eta interesik gabe ordaintzen alduzu. Gainera, erakusketako besaulkiak eskuragarri dituzu 150%ko deskontuarekin. Martxoa, koltsoiaren hilabetea. Aprobetxatu koltsoneria Gorritxoren eskaintza. Koltsoiona ezinbestekoa baita zure atsedenerako. Produkturik aurreratuenak eta markarik hoberenak. Koltsoneria Gorritxoren 2 saltokietan, Tafalla 26 bis eta Tuterako Benjamin 8. Bizi atsedena. Colchonería Gorritxo, vive el descanso. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura, nabarituko dute. Euskal Herria Irratia, aukera on. 1, 2, 3, 4. Metropoli Forala, Euskal Herria Irratian. Egun honen zule goizeko 9 eta 4 minutu dira Euskal Herria Irratia. Zure sintonian beste 2 orduz Metropoli Forala zeharkatzen jarraituko dugu. Astelen zoragarri honetan apirilak 11 ditu eta astelenero legez futbolaz hitz egin beharko dugu. Osasuna eta Elxen arteko partiduaren analizia Aritz Agirrek eginen du. Ikertu bia Twitterlariak txiorik interesgarrienak erreskatatuko dizkigu. Santi Leone libre pensalariaren dekalogoa gaur aztergai Panamako paperak, Espainiako hauteskundeak, Kaiko Esnea eta UPN, larunbateko manifestazio feminista Gasteizen, Mikel Aingeruak Iruña utzi duela eta bestelakoak. Zientzia, teknologia eta frikismoa saioaren azken zatian Aitor Sanduetaren eskutik hauexek eta bestein bat kontu esan bezala datozen 2 orduotan euskalherriirratia.eus eta FMko 91.4. Metropoli Forala. Egunon, Juan Cruz, Lakasta. Egunon, Peio Arginarena, egunon, Metropoli Foraldar maiteok, eta jakina, egunon, Igor Eskudero, ari, Eskudero teknikari. Egunon, Bikote. Zebizalarru. Oso ondo, astebura oso ondo, bai. Oso ondo, bai. Badakizu zer astu zitzaidan ostiralean? Zer, esan? Galdetzea Bourbon Kings taldeak segitzen ote duen bere World Tour horrekin. Bueno, geldialditxo bat egin dugu orain. Hau, asteburu honetan ezkenuen izordu. Ezkenuen izango ez Bueno, pare bat astetan ez ditugu izango. Benetan, asteburuan ez dut ongi lorik egin, pentsatuz ezkenuela behar bezala publizitatu zure taldearen, zure musika taldearen bira. Bira, esango dugu, bai, pare bat astetan astetan pixka deskantzatuko dugu, eta gero ekingo diogu berriz. Maiatzetik aurrera, baliteke aprileko azken asteburu ere, bai. Asteburuia kontzertu izaten. Ongi, arruntongi. Esan edizut, bakit, zenbaitetan oso aita jartzen naizela, baina kolore hobea daukazu. Esan aita, bai. Kontzerturik egiten ez duzunean, kolore hobea daukazu. Mila esker. 9 eta 6. Igor Pertsianar, favorez. Prentsa irakurketa Optika Iruñaren eskutik. Astelenetan ohikoa denez, Foru Prentsak datu atemporal xamarrekin osatu ditu goiburu nagusiak. Diario Notiziasek iruzuta bera zabaltzeko, Nafarroako esne ekoizpena 1,5,5 igo da 2015ean Europar Batasunak merkatua liberalizatu eta gero. Diario de Navarrak lauzuta bera, AP15eko erabiltzaileek 40 milioi euro ordaindu zituzten ordainsarietan 2015ean. Garak espetxeetara begira ireki du, preso hoien ekimenak dagoeneko 1500 sostengu jaso ditu. Igandean Bilbon EPPKak emandako pausoak babesteko manifestazioa eginen dute. Azaleko irudietan Foru Prentsan Urko Bera Osasunako aurrelaria protagonista. Gorritxoek 0 eta 0 berdindu zuten atzo Sadarren, arestian Mikel Ujandalankeideak nabarmendu bezala, Elxen aurka. Diario de Notiziasen bera errematea egiten ageri da. Goiburu itzultzen zaia, gatillazo. Literalki, katu ukaldia.
Zentzu figuratuan porrota eta konotazio sexual agerikoak aintzat hartuz, nola esan, modu ez oso gogorrean, libido arazoak. Diario de Navarran, bera gora begira ageri da, desesperaturik, goiburua, hemen ez dago gola sartzerik. Gararen azaleko argazkia guziz bestelakoa da, guziz gogorra, guziz onartezina. Lehen planoan, aita gazte batek besoetan pare bat urteko semea darama, pixka bat atzerago, 6 bat urteko alaba datoz. Mutiko txikia negarrez ari da, lauok ahoa estaltzen ari dira, berokiekin, zapiekin, lauok aurpegian arrasto zuriak dauzkate, negarra eragiteko gasaren arrastoak dira, errefuxiatu siriak baitira. Lau pertsona hauek idomeni kanpatokian daude eta gibelean desenfokaturik Mazedoniako mugako esia ikusten da, baita Mazedoniako 3 polizia edo 3 militar ere. Atzo errefuxiatuei gasa botazieten, baita gomazko balak ere, hainbat eta hainbat aur tartean zirela. 300 errefuxiatu hartatu behar izan zituzten mugari gabeko medikuek salatu dutenez. Lehen horri aldeetako, bigarren mailako goiburuen artean, honako hauek eman digute atentzioa, gara, Bruselako Molenbeek auzoan bizitzearen estigma. Barruko herrialdeetan Alberto Pradilla, kazetari iruindarrak, izenburu horrekin idatziriko erreportaje interesgarria irakur daiteke. Diario de Noticias, atzo 100 kilometro ordukoko haize boladak izan ziren mendialdean, eta 70-koak Iruñean, nabaritu genuenez. Diario de Navarra, gidari bat atxilotu dute Barainainen autoarekin poliziak harrapatzen saiatzeagatik. Agentea kontrol bat egiten ari zen eta harrigarria suerte daiteke, baina gidariak ez zuen positibo eman ez alkoholean, ez da drogetan ere. Onaino gure prentsa irakurketa. Optika Iruña 15 urte zure ikusmena zaintzen. Optika Iruña betaurreko graduatuetan paregabeko eskaintza. Optika Iruña Aiozko monasterioa 4, Donibane auzoko osasunetxearen ondoan. Bederatziak eta bederatzi, gaur ordu honetan eguneko albiste agenda zabalduko dugu, Mikel Bujanda lankidearen laguntzaz. Egunon, Mikel? Egunon. Nondik zabalduko dugu baina? Bueno, ja, zer eskentzen dugun astelen honek, astelen hasiera, hori bakizu. Aste guziaren atari, ezaten baita, aste lehena. Eta, bueno, hori ez bakarrik egunak zer dakarren, asteak gutxi gora bera zer irakartzen digun da horri behira egoten gara. Bueno, baina gaurko honi behiratuta eta gaurko honi eta aste guziari. Somatzen dugu alako, ez da nik sosigu bat, ez? Joan den astearen hasieran beste tensio edo beste interesgune biziago batzuk, langabeziaren datua etorri behartzela, eta Ararako ingeruaren polemika, eta gero Sanfruinetako kartelena. Aste hau lasaiago, dator, ala iragartzen da. Balirudike legealdi hasiera ikaragarri mugitu baten ondotik politikari dagokionez ere alako giro bareago bat sumatzen dugula? Ez da egit, igola egin nahi dugu, loralditxo bat, edo ja udaberria iritsi da, edo elurrak urtutzen hasi direlako edo. Ez da, iritu zitzen ostegunean adibidez, parlamentoren plenoan ikusitakoa, eta zenbatetan eman ziren hor adostasunak, laukotea boskote bilduta, alderdi sozialista bat eginez, eta gehiengo zabal bat. Bikote aldaketak ere ikusi genituen, ez da? Bai, baina, bueno, salbuespen, esan edut, alderdi sozialistak gai garrantzitsu askotan da laukoekin bat egin zuen, eta gainera kontziditu zuen, Iruñeko udalbatzan ere holaxe izan zela, ez kasu guzietan, hori egia da, baina gehienetan bai ez, eta, bueno, halako beste aldi batean sartzen ari otegaren sintomak edo ikusi beharko dira. Urtasunen erakusketak eragin dezake horrengo polemik handi xamarra, badakizu PPN-etik eskatu diotela Ministerio Publikoari fiskaltzari aztertzeko, ote dagoen delitu zantzurik erakusketa horretan. Baina nik uste oso gauza argigarri eta instruktiboa dela neofrankistak direnak, frankistatzat hartzia zuzen-zuzenian, hori nik uste dut guztiontzako didaktiko eta laguntzaile dela, ez? Eta orduan, monarkiari errepublikaren aldarrikapena dago hortaz ez da zalantzari, baina ez bakarrik erakusketa horretan, aste honetan hain zuzen hori daukagu ardatzetako bat. Eta bira, oso kuriosoa da hain zuzen gaur bi ekitaldi dira, hemen iragarriak daudenak eta biak
elkarri begira, edo bintzat bat bestari begira egon ditekela ematen du. Zagatik diot, hemen, Iruñeko hilerrian gaurko eguerdirako iragarria dagoen ekitaldi bat, esan behar du makabro xamarra ere bai, baina, bueno, hor zer gertatzen da, gerra garaian, bide bazterretan, fusilatuta modu txarrian hor lurpean sartuta utzi zituztenen ezurduren ondakinen errekuperazioan ari direla. Eta hemen Iruñetik gertu, Añezkar aldean, alde batetik, eta herribera bean, hor Tutera aldean Urzanteko parajean, eta hor lurpean utzitako batzuren gorpuak edo ezurdurak edo amabirenak atera dituzte, identifikatu gabe daude, baina hoiekin egiten ari direna da, hemen, hilarrian zabaldu duten panteon baten errepresaliatuen panteon honetara ekarri. Eta gaur hemen zenbait agintari izanen dira, gobernuaren izenian Ana Ollo, Iruñeko alkatea ere bai, Joseba Siron, eta gero hor fusilatuak izan zirenen, elkartekoen kideak eta amabi kutsatan sarturik eta hori egin behar dute gaurko eguerdia. Memoria historikoa zari gara, errepublikaren aldarrikapena zari gara aste honetan. Eta gaur bertan Iruñera etorriko da, hau horregatik kontrastea, nor eta barne gaietako ministroa. Jardunean dabilena, baina bere estilo eta nortasuna erakutsiz. Jorge Fernández Díaz. Zertara dator? Espainiako bandera poliziei ematera. Ez dute, ez aldute. Iruñean batzu badira. Ez dut uste mundu osoan metro kuadroko bandera, Espainiako bandera tasarik handiago eguko duen. Bueno, ekitaldi publiko bat prestatu dute Antoniutin eguerdiko ordu batetan. Espainiako banderaren homenajea da hori noski. Kasualidadea orain. Data hautaketa, bai, hori da. Claro, orain errepublikaren aldarrikapenaren garai honetan zerta datora. Zen genuen erdi pasadan joan den astean, eta ez dugu ikusi kroniketan, zenbateko arrakasta izan zuen aizoainen izan du dela nahi duen jendearendako bandera, Espainiako bandera noski, zin egiteko, muin emateko eta zin egiteko ekitaldia joan den larun batean. Orduan, badago alde batetik espainiartasunaren goresmen bat egin beharra, Partidu Popularretik, eta, bueno, lehen erabili dugu kalifikatzaile bat, ez dut uste, ofendituak sentitu litzazkenik neofrankista atzat hartzen baldin baditugu. Urtasunen erakusketa etzaile gustatzen. Bueno, artistikoki, teknikoki edo plastizidade modu hori oso diskutigarri izan liteke. Eta da, baina, bueno, motiboa kortxe daude, ez, eta, bueno, pues... Argi bera bedi nire gustatzen zaidala, Neri ez asko, esanen dute hor gelditu. Bueno, baina... Bakizu, Iban Jimenezen liburuaren azala egin zuela, eta laugarren ediziora iritsi zirelarik esan zion Jimenezek urtasuni. Laugarren ediziora iritsi gara, enaugarritzen, azal horrekin. Claro. Azal horri oso kuriosoa da, bat... Horra agertzen diren personajeak gaurko egunean bizi direnen antzeko hori bote duten edo eta... Bai, baten semearen antza ez dute duen, ezta? Bueno, holakoak. Azal handiko nafar politikari baten semearen antza. Orduan esan dugu, batetik errepublikarena gaur ekitaldi hori eta gero bestelakoak datoz, esate baterako parlamentuan erakusketa hori dago urtasunena, bihar hor eman behar dute Jon Abrilen neskatuak filmea eta ostegunean hitzaldia historialariek errepresioaren 80. urte hurrenean. Baina esan dugunez, neskatuak filmea hori gaur bertan proiektatu behar dute hizkuntza eskolan, Jon Abrilek egindako lanarena. Errepublikaren ospakizunak, berez hilaren 14 da, baina gero asteburuan 16an, izanen da urten ere Gaztelu Giberan, Ziudadaren atzealdian urte oro egin oiden beste ekitaldia. Honen barrenean aipatu dugu, nik uste hor sartu litekela, bihar Katakraken Jose Mari Espartzak egin behar duen liburuaren aurkezpena, David Jaimeri eskainitakoa, Izquierda Republikanako kide horri, eta bide batez iragarriko dugu gaurko atxaldean, 5:00
Espazarekin, Espazazabeleirekin egindako elkarrizketaren beste pasarte bat entzunen dugu. Aurreko astean eskaini genuen zati bat, baina gaur zentratua Consejo de Navarra instituzioaz, ja hau gerra galdu ondoren, eta bestaldean, baina oraindik itxaropentsu zeuden, aliatuak etorrikote ziren Frankoren aurka, eta horrek ekarrikote zuen errepublika berri bat, eta kontestu horretan eginikoa, eta aktualidadea handiko gaia dena, Nafarroa. 7 herrialdeko egituran bai, baina bere autonomiarekin zenbatekoa, eta hor, Consejo de Navarrakoek jaularitzako eta PNV-koekin izan dago, harreman tensio dialektiko hori. Aktualidade erabatekoa daukan gaia, eta liburuan ere parte importante bada. Gauza gehiago dauzka liburu horrek, David Jaimeren liburuak, baina, eta hori bihar aurkeztu behar da. Eta pixkataria galtzen ari naiz, baina gaurko kontu gehiago, gaur ezagutuko dituguna, parlamentuan noski, parlamentuan astelero bezala, atariko saioak, maikide eta eledunen batzordek egin behar dutena, behiratzen hasita, astean zehar, parlamentuan ze saio izanen diren eta hor, ikusten dugu ostegunean galderantzunen saioa dagoela, galdera askotxo, gobernutik erantzun beharko dituztenak denetarik agertzen dira hemen. Berriz ere Opus Deiren klinikarekin zegoen eta dagoeneko ez dagoen hitzarmena, irakaskuntzako gaietan ere lehenagotik 11 aldiz aipatutakoa, baina enplegu eskaintza publikoa, edo pairi buruzko galderaren bat edo beste ikusi dugu, eta finantzazioari buruzkoa ere bai, eta beste, baina hori ostegunean etorriko da, parlamentuan izanen diren saioetan. Zer gehiago gaurko? Gaur ezagutzera eman behar digute esate baterako Almadien egunerako programa, baina hau hilan azkenean, izaten da, hilaren 30ean, ziurazki, Burgin Almadien eguna, gauza dauden bezala, baten du ura izanen dutela, eta erruz indartsu euki dezaketa, ikusiko da, baina hori, eta gaur egin behar digute horren orkezpena. Eta bisita, esan balin badu, Jorge Fernández Díazek etorri behar duela, beste bisita bat, hau Angel Gabilondo, hau hezkuntza ministro izan dakoa, hoi Madriden dabil, sozialisten parlamentario, Madrigo parlamentu autonomoan. Eta gero, etorriko diren beste Aragoitik etorria, Marina Teresa Pérez, eta hauek hitzaldi eman behar dute pakto sozial eta politikoa irakaskuntzan 3 erregen hotelean. Eta, gero bestea bat, bai. Hauxe, mobilizazio dei bat, gaur artsaldeko 6 territarako kontzentrazioa. Iruña, Ciudad de la Acogida, Iruña harrera egiten duen hiria. Europak Turkiarekin egin duen akordioa, aterpe eman beharrean aterpe bila dabiltzanei, horiek kanporatzeko erabakia da, Mercaderes kalean egin dute kontzentratzeko deia, gaurko arratseko 6 territan. Eta gero bestea, hau ere zerbait aurreratu dugu, baina zehaztapenak ezagutzeko aukera, jaso ikastolatik eta proposatzen dute ikuskizun musikal bat berria, euren 4. da, batek daki izenarekin, gaur kazetariei azalpenak ostiralean lehenengo saioa. Taia bukatzeko, gora oroigarri gisa, matrikulazio garaia gaur hasita sekundarian, 2. hezkuntzan, DBH eta batxilerrean aritu behar duten ikasleen dago. Eta hauek, geure agendan. Ederki, Mikel, estimatua dago, 9:21 kale gorrira salto egiteko ordu ezina proposagoa. Kalera. Metropoli foraleko kaletarra. Sergio Ibarrola Zara, zer moduz Zara? Ongi naiz, Juan Cruz, Lacasta, basta, ez? Basta. Batematek esaten zian, un poco de la casta basta. Ez egite... Bai. Gogoan duzun, oso... Gior! Un poco de pasta basta, gior! Oiga, bai. Lagun bateko hori esaten zian, bai. Ze kontatzen didazu? Eta zuk zer kontatzen didazu niri? Hementxe patigan harrapatu nauzula eskoba... Erratzarekin... Eta bai, patigari pixkat, txukun...
antza ematen edo, eta hementxe, pues, egualdiaz gozatzen, eta, bueno, guaintzik uste dute hor, bai, badela, zehoztela deiren bat eta hola, baina, bueno, heldu da gure primadera maitatua, ez da? Primadera, hori da. Horren gutxi ezautzen duen urtaro hori. Bai, aizu, eta zertan da zuen patioaren estalketa eta hori guzia? San Francisco ikastetxe publikoan lan egiten duzu, atezain bezala, eta hor, bueno, eskaera historikoa zen, euria botatzen duelarik, atarperik ez San Francisco ikastetxeko aurrek, eta zertan da hori guzia? Ba, niak idala ezean, ez da? Dirurik ez baitago, akizunez, bueno, pues, aurreko agintariek eta diru xauketa desentea inzutela, eta dirurik ez dagoela, ez ez da silikona gotea baterako ere. Orduan, bueno, egin izan zutena hemen izan zen, oin hilabete batzuk, kalako... Ideia bueno, lehiaketa edo, ez da? Bai, Upuseko unibertsitateko... arkitektura eskolatako eta jarri omen zitzaien alako ariketa bat. Etxeko lan bezala. Bai, eta bueno, eta hemen erakusketa egin zuten, eta maketak eta proiektuak eta ikusitezken. Bai, batzuk polita askoak ziren. Bai, izan ere polita da, zeren patioa estaltzeko, patioa ez da erabat estaltzen, proiektu desberdinak bai aurkeztu zila batzuk oso politak, baina patioa estaltzeko manera da gimnasio bat egitea. Alegia, pues, alako portxe handi bat gehatzen da, eta portxearen gainean gimnasioa. Eta, bueno, gimnasioa ere bastante beharrezkoa dugu dumen San Francisco. San Francisco horitu zazue, 1905 dela. Bai. 1903an amaitu zuen arkitektu berak Iruñeko espetxe zaharra, San Roque Karrikakoa, eta gero ikastetxea egin zuen, eta derragun arkitektura moldean nahiko antzekoa zela, ezta? Bai. Patioa neko talegeroa dela forman behintzat. Beste modu ez horren xamurrean esan da. Forman eta tamainan, eta, bueno, eta gari batean oso bitxia zen patioa dugu, bueno, pues hemen San Franciscora jende zahar asko etortzen zaigu bizitan, askotan etortzen zaigu, pues, jo, eske ni honea eskola honetan etorren nintzen, karo, pentsatzazu. Bai, veterano ugari hor. Eta orduan, pues, kontatzen dizute, pues, patioa, incluso 3 zatitan banatua izan zela. Osea, patio txikia da, berez, eta 3 zatitan banatua, pues, alako ezi baju batzuk. Neskak batetik eta mutila bestetik, edo nola? Bai, eta aurrak bestetik. Aurrak batetik eta neskak bestetik, eta hola, bai, banaketa hori. Eta, bueno, eta pentsatzen hemen, oain San Francisco, pues, bueno, 500 ume inguru ditugula, baina gara horietan, engo zirela hemen, ba, ez dakit, osea, pues 1000 bat ume bai izango zirela, seguro. Bai. Nik San Roque Karrikako espetxea barrutik ezagutu nuen, ederki, bere garaian, eta berriki egokitu zitzaidan San Francisco ikastetxea, ezagutzen nuen bekoa, ez da, sarrera eta patioa pixkat ikusita, baina egokitu zitzaidan hor barruan ibiltzea, eta bihotzean zimikoa sentitu nuen, ze oso antzekoak dira, bueno, badakizu bota zutela San Roque Karrikako espetxea, baina barruti paseoan hasten zara, eta lehioak, eta denak oso antzekoak dira, eta patioak badu hor, hombre, ez da, nola esan, funtzionarioentzako etxola baten antzekoa, eta, bueno, oso antzekoa. Bai, bueno, hori, no izan zen, esan duzu arkitektua? Ez dut gogoan, handu ez da, arekin, aizkiarekin hasten zela, bai, baina... Bai, bueno, pues, hori, bai, bueno, pues, ni bogo zitan, bueno, maite dute, San Francisco, zeren hori... Bai, ez dago bat ere gaizki, hori, 4 metro eta erdiko alturetako tapaia ditu, eta galeriak oso argitxuak dira. Argitxuak dira, eta osongi dago, behar duena da, zahar berritze pixka bat, ez, egokitzeko zenbait patioarena eta gimnasioa nagusiki. Arratsaldez nagoenean eta horrela gautzen nahi denaik eta galeria hundioetatik bakarbordadean eta pasatzen izenean hori, El Resplandor pelikula dekin ere hobetzen nahi eta, bueno, badu ere... Badu, xarma ikaragarria, bai, inork ez dezala ulertu gaizki esaka ari nintzenik San Francisco ikastetxearen gainean. Baina, iruditzen zait, azken boladan oso dinamika interesgarriak darabiltzatela, auzoko elkarteekin eta nolaiteko auzolanean, elkarlanean, eta oso gauza interesgarriak egiten ari dira komunitate eta, ez, komunitatearen ikuspegitek eta pertenentzia sentimendu hori garatzeko hezkuntza komunitateko kide guzien artean, eta oso gauza interesgarriak. Bai, guraso elkartea oso aktiboa da, ez? Hemen Aldezarreko, bestelako jardueretan eta parte hartzen du, eta, bueno,
hemendik gutxira gaina uste dut, peatonalizazioari tala horri buruz eta horren beste hitz egiten nahi dela, eta horren beste lan egiten nahi dela, hemen izango dugula hemendik gutxira baita ere, guraso taldeak eta prestatuiko bilera bat, oso guri interesatzen bat zaigu, hori, Aldezarrearen peatonalizazioa dela eta, eskolak eskolak entzat nik uste dut ventaja izango dela, baina beste batzu, kotxe ez ekartzen dituzteneik umeak eta aldako gauzak, eta nik uste dut horrez dela arazo izango ez da. Baina, hori, bai, guraso eta Aldezarrerekin zer egin, ez? Hor baude, berezitasun batzuk, askotan pentsatzen ez dienak, estrena dute, seguru asko entzulen artean asko pasako dira San Francisco plazatik, eta hor aurrak eta futbolean ikusiko dituzte maiz, eta pentsatuko dute, kontxo, plaza publiko batean, akaso ez da egokia, aurrak. Kaldera da, non aritzen aldira futbolean Aldezarreko aurrak? Esan dut, balda futbolean aritzeko pistarik Aldezarrean? Galdera ona, ez dago, ez da, eta badirudi berriro ere berreskuratu behar omen dutela hor korralioetan ez goian, bazkatu hor hezkuntza departamentu azpi horretan dagoen parkin nazkante hori, zerbait egiteko, eta inkluso polikiroldegi bat egiteko, eta, Aldezarreak oske beharrezkoa bide. Horrelako espazio baten premialarria dute. Bai. Bateze aurrek, ez? Esan dut, ez dago futbolean non aritu konparazioa, futbolean berdintzait, aritzen dira, hor, baina... Baton balikadaren bat eta... Bai, eta gero betikoa, haiek aritzen badira futbolean, gero bestelako jolasetan ari direnak bazterrera, eta neskak, eta mutilak, eta, ez? Hola. Generoa eta hori eguziak. Bai. Zer esan diazu, gizena? Gizona. Parkatu. Gizena, zezea gizena. Bueno, Politori, beti bezala plazer argigarria izan da zurekin solasean eritzea, gaur 8 gauza bera eginen dugulakoan, adiorik ez? Gero arte baizik. Bai, hori da, ze polita. 9:30 jotzear, gure eskaletaren arabera, zerbitzu publikoko informazionea belarriratzeko ordua. Horren ondotik zer bada kontuta kanta gehiago Metropoli Forala saioan. Zure egun, Iruñeko udalaren informazioa. Iruñean erroldatutakoek botoa eman dezakete aurtengo Sanferminak iragarriko dituen afixa hautatzeko 010 telefono zenbakira deituta eta pamplona.es webgunean bozkatu daiteke apirilaren 18 arte. Zibibox aretoan iaren 16 arte eman daiteke botoa. Gaur astelenarekin 7:00 mendiaren inguruko zikloa Gaztaroa klubaren 40. urteurrena ospatzeko. Sanduzelaiko Zibibox aretoan izanen da Etiopiako Jinbar ur jauziaren jaitsieraren inguruko dokumentala emanen dute. Javier Ruiz Zubikoa egonen da bertan. Kondestablei Jauregiko erroldan eta erregistroan kudeaketa egiteko aldez aurretik hitzordua eskatu behar da 010 telefono zenbakira deituta eta pamplona.es webgunean egin daiteke. Informazio gehiago 010 telefono zenbakian eta pamplona.es webgunean. Iruñeko udalak eskainitako informazioa. Neskatoak dokumentala gaur astelena arratsaldeko 7:00 Iruñeko hizkuntza eskolaren egoitzan. Joan den mendean emakumea unitzek euren etxea utzi eta Ipar Euskal Herrira zein Frantziako bertzein bat okitara joan behar izan zuten neskato lanetan aritzera. Gaur arratsaldeko 7:00 Iruñeko hizkuntza eskolan neskatoak dokumentala. Uda honetan ere euskarazko udalekuak. Uda honetan Arantza eta Behintzako aterpeetan euskaraz blai. Zuen seme-alabak hizkuntzan trebatuko dira eta naturaz gozatuko dute jarduera erakargarrien bidez. Informazioa eta izen ematea euskaraz blai udalekuak webgunean, izen emateko epea maiatzaren 10 bitartean. Antolatzaileak Arantza eta Behintzako aterpeak. Ikusi mendizaleak, baso eta zelaia. Basati Kirolak, 25 urte, Basati! Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Ezrekeak ez da bide txarrak gora, neska mutilak. Erroibar eta Eugirako bidean Gautxori ostatu jatetxea. Bertako sukaldaritza eta tratu atsegina. Informazioa eta erreserbak 948 3040 76 telefono zenbakian edota ostalgautxori.comen. Gautxori ostatu jatetxea, Zubirin gaude.
Estudio Mediko Navarro medikuntza zientifikoki aurreratuena eta aldi berean gizatasunezko jokabidea. Hori eskaintzen diogu Nafarroako gizarteari. Zerbitzu ugari ditugu, ginekologia, haurdun gelditzeko laguntza, digestio aparatuko espezialitatea, dermatologia, kardiologia, urologia, dietetika eta nutrizioa. Estudio Mediko Navarro 21. mendeko poliklinika bat zure eskura. Isaac Albeniz kalea 7, telefonoa 9482426. estudiomediconavarro.com. Metrópoli Forala. Metropoli Forala saioan, osasunaren partiden analizia CCIren eskutik. Amaikako gorria, ate auzardia, bere koloren alde borrokalaria, jarraitzailek kementsu oiukatzen diote, osasuna, aurrera, zuzara berena. Adelante Aitzina Ligako 33. jardunaldian Osasunak 0, Elsek 0. Jarraian lorturiko edo pairaturiko 3. berdinketa horren ondotik Gorritxoak 7. dira sailkapenean 59 punturekin. Playoffeko postuetan dauden aurkariek puntuko puru bera dute, baina golalde hobea. Norgehiagokaren erradiografia egiteko guregin dugu futbolean doktore den laguna Aritz Agirre jauna intzuzer ere. Egunon Aritz. Egunon guztioi. Norgehiagokaren biharramunean honako liburu hauek ikusi ditugu Foru Prentxan, Diario de Noticias, Gatillazo, ez da itzultzen erraza, Katu kaldia literalki, edo porrota zentzu figuratuan, edo libido arazoak beste ikuspegi batetik, eta Diario de Navarrak, hemen ez dago gola sartzerik. Zuk zer diozu, Aritz? Legoltea. Legoltea, ederra. Esan edote, txar-txarra niri gustatzen zaizkidan bezala. Bueno, katu nola esan duzu, katu kaldia, bai. Kaldia ere, maia berean dagoela iruditzen. Bai, hor nunbait. Eskola humore berberekoak, humore ingelesa, inteligentea, bai. Hortik, iturri horietatik edaten dugu. Bueno, zer diozu, bai, azaldu. Hitz bakar batek oso ongi laburbiltzen duela, ez? Atzo Osasunak dena egin zuen, planteamendu asko gustatu zitzaidan, eta uste gustatu zitzaigula, zagarrera jaitsi ginenok behintzat hori geneukan ahotan, baina gola falta izan zen, festa osoa izateko, ez? Eta goli gabe, badakizu punturik ez, eta no gol, no party. Bai, hori da, no gol, no party, bira, hori titular politi izan litzateke ere, bai, ez? Asko zokerragoa. Arazoa daukago, ez da? Hor aurrealdean kamuts baikabiltza, 3 partidatan jarraian 3 berdinketa, ipatu dut Arestian datua, baina 3 Norgehiagoka hoietan Osasuna ez da gauza izan gola erdiesteko. Ez Urko berak, ez Ninok, ez Alex Berengerrek, ez Inork. Bai, momentu txarrean esan genuen duela hilabete, berdinketak onak zirela eta, bueno, gutxienez puntu bat lortzea, etzela inolaz ere txarra, ez? Azkeneko 3 partidutan utznakoa, golik ez, baukan lagun bat bigarren aldiz datorla Sadarrera jarraian, eta 2 partida ikusi ditu, eta ematen du gola ez dela futboleko zatirik importantena, ez baitu oraindik gol bakar bat ere ikusi, ez kontra ez alde. Nik uste dut hori ongi azertu barra daukala Osasunak, ez zitzaidan gehiagi gustatu Martine gero prentsaurrekoan agertu zuen baikortasun hori, ez, batzutan autokonplazentzia irudi hori, bueno, egia da, azkeneko metutan inozu egi jokatu zuen Osasunak, nik uste previsible egi, eta behar da maltzurkeri gehiago, ez? Batzutan jaurtitzeko besterik gabe, beste batzutan erdiraketa finxago bat egiteko, eta datuak ikaragarriak dira. 56 baloi sartu zituen Osasunak Eltzeren area barruan, 9 korner, gol aukerak beste 9, atezainak 26 geldiketa egin zituen. Mendilibarren garaiak etorri zitzaizkidan gogora. Bai, eta Barsaren antzera, baloiaren jabetza Osasunak 160 izan zuen. Beraz, hori alderik txarrena, ez? Gol falta hori, eta azkenean futbolean gola dena da. Beste ikuspegia da... Zabaletaren badena dena da, pixka Zabaletaren eskola ikusi zaitut. Bai, segi. Esan nahi nuena zen, eta bat deskonzentratu nahuzu, ez? Beste ikuspegia da, Osasunak eman zuen itxura eta batez ere planteamendu, ez? Hori asko gustatu zitzaigun, ze Merino itzuli zen taldera, eta Merinok ematen dio ordena, oreka eta kalidadea taldeari. Ze garrantzia duen jokalari honek Osasunaren... Ikaragarria,
ze galoiak hartu dituen eta nola nabari den bere jokua, ez? Barsarekin alderatuta, gure Busquets bihurtzen ari da. Baina Merinoren ondoan, Merino guazituen laguntxo asko baloia pasatzeko, jokatzeko, ez? Eskolako partioan balitu ezala. Iruki interesgarria beratu zuten atzo Merino Torres Olabideren artean. Bai, eta gero Berenguer ere agertzen zen bere abiadurarekin, Puskoren partidurik onena etzen izan, baina Puskok ere maite du baloia, eta maite du paseak gotatzea. Egaletan Pusko eta Oier, aleko jokalari luze bezala kokatu zituen Martine, gero ez da horretarako balio duten. Niri gustatu zitzaidan planteamendua. Ustut badela askotan eskatzen genuen hori, ez? Batetik, egal batean fisikoa eta defentsa emango dizuna, Oier, eta bestetik, Puskok beste egalean emango dizuna, gertatzena etzela bere partidurik onena izan, ez? Etzen oso fin ibili, baina emango dizuna kalidadea eta batez ere vertikaltasun hori, ez? Eta nik uste horrelako oreka bat ona dela. Iruditzen zeibait ere, Osasunak minutu batzuetan, salto eman zuela eta 5 atzelari izatzetik 4 atzelari izatera pasazen, ez? Eta orduan 4 jokalari erdikaldean eta Puskori kendu zioten defentsa lanetan aritzeko ardura hori, baina oso minutu gutxitan. Eta iruditzen zait hori etxean eta hainbeste izten den talde baten aurrean gehiagotan egin behar dutela, ez? Motzegia gelditzen da, zuhurregia gelditzen da 5 atzelariko lerro hori, ez? Eta aurrera egin behar dute gehiago, batez ere bestela egalak oso luze egiten zaizkielako egaletan aritzen diren defentsa horiei. Esan duzu, Oier fisikoa dela, jokalari fisikoa eta hauta beste, okerrez banaiz, golaukerarik onenetako bat bere izan zen, ez? Berak bila zuen zutoinera langara baloia? Sekulako burukada zuen, eta ez langara bakarrik, utzi zuen atea dardarka. Dardara batean, bai. Indarra hundiz emanako burukada eta oso burukada ona. Hori izan zen gainera, gol aukerarik onena, zuten aukeren artean, oberen bukatu zuelako, naiz eta azkenean langara joan zen, erremate puska izan zen, eta atzo erremate batzu uste dut, 9 ikusi genituela, baina onak askoz gutxiago. Ninok izan zuen nahiko garbia, eta oso apal, oso suabe eman zion baloiari, eta Urkoberak 3 aukera izan zituen, eta ez zuen asmatu, ez? Batzutan zerura bidali zuen, beste batzutan atezainari zuzenean eman zion, ez zuen Urkoberak ere bere partidurik onena egin, ez? Naiz eta gogo falta ez zaion somatzen. Eta, lan alimalekoa egiten du, baina Ninok ere, ez da? Esan dut, lana genuen. Ninorekin beti genioen gauza bera, sekulako lana egiten du, eta desmarkeak eta beste. Tira, egia da, akaso beste zerbait gehiago ematen dizula berak, ez da? Goiti datozen baloi horiek jeisteko aukera, edo atzelariei, buru austeak eragiten dizkie, galetatik baloia datozelari, baina gero, golik erdi esten ezpadu, ez dakit, Gauza hona da, Osasunak berreskuratu duela baloia jokatzeko gogoa, baina aldi berean intentsidadearekin, zehatzo jokalariek dena eman zuten, ez? Eta askotan gertatzen zen Osasunak, jokatzeko planteamendu bat egiten zuela, baina intentsidadea jetxiz, eta hori ere ez da nahikoa, ez? Ezin dugu ahaztu, zer jokalari gazte dituen Osasunak, eta kalidadez ere ez gaudela marka jotzeko moduan, ez? Baina hori ona izan zuen, eta bestetik ere askotan eskatu diogu Osasunari, agindu behar duzu batez ere zurre zelaian, ez? Ez gelditu atzean kontraerasoari ekiteko, eta hori ere egin zuen, baina gola falta da. Gertatzen da, gol falta hori, legolte hori aztertzeko garaian, behar da ongi aztertu, ez? Eta ez gelditu bakarrik, dena egin zuen, batzutan sartzen da beste batzutan ez, hori ere lantzen da. Atzo patua zitzein zuen Martin Monrealek edo jaungoikoaz edo, esan zuena izan zen orain ez dela sartzen ari, baina zerura begiratzen duela eta esaten duela, badakit beharrezkoa zaigunean golak iritsiko direla. Tira, patua edo jaungoikoaren eskuluzea edo ez dakit zertaz ari zen, baina hori baino gehiago behar dugu, esan dute... esan zuen, ez, gora begiratzen duela eta badakila ezakin santuren batek edo azkenean garaipena emango diola Osasunari gehien behar duenean azkeneko partidutan tira hor nahiko. Alabedi, mistiko samarra jarri zen, ez? Onartuko genuke hori ere, baina hori baino gehiago behar dugula.
kristautasuna edo edozein federa bihurtuko gara, ez? Golak eta puntuak ematen badizkigute. Bueno, nik uste bidea hau dela, ezta? Osasunak hartutako bidea hau da, ze batzuk atzo komentatzen zuen, tira, lehen etzegoen hainbesteko jokurik, baina puntu gehiago lortzen zituen Osasunak, eta orain hain justu puntuak behar diren momentuan, ez? Ez dira iristen, baina niri iruditzen zait ala ere, joko honek emango duela bidea, ez? Eta etorreko dela garaipenak bide honetatik, eta ez badira etortzen ere, Osasunak talde bat osatzeko helburuetako hori beteko du. Zehatzo ezin dugu ahaztu, Torres, Berenguer, Olabide, bigarren zatian Otegi, ez? De las Cuevas eta hauek ordezkoen aurkian gelditu ziren, eta zerbaitengatik da, arrobiko bitxi hoiek, harri bitxi hoiek ateratzen ari delako poliki-poliki, eta hori ere oso importantea da, ezta? Gertatzen dena da, 3 berdinketa jarraian, eta sailkapenean dena tropelean oso batuta dagoen arren, baina igoera zuzeneko postuak 8 puntura ikusten ditugu, eta nolabait, gure ametsen artean ja play-offa dago, eta ez hainbeste igoera. Eta ez horren beste igoera zuzena, ez da? Beste 4 puntutxo lortu izan balituzte, 3 norgehiagoka horietan non geundek, ez da? Banintz eta banu. Bueno, tira, aurrera behiratzeko ordua da, eta aurrera behiratuzkero dakusaguna da, Mallorca Osasuna partida jokatuko dutela igandean arratsaldeko 7 eta 4 Mallorca 16. sailkatua da, 38 punturekin. Baina asko betu du jokoan, horre entrenatzaile aldaketa izan zuten, eta eman ditu, susto bat baino gehiago eman du. Eta itxira postuak oso gibelean uzten ari da, nahiko gibelean uzten ari da. Tenerife bezala beti gora dijoan taldea da, eta kontuz, hala ere, gainera ustut, ez goiko talderen bati, sekulako gol jasa eman zion azkenekoan etxean. Baina tira, iruditzen zait, Mallorcaren azkeneko partidutan Osasunaren irudi onarekin gelditu gara, Gironan jokatutako azkeneko bigarren zatiarekin eta azkeneko Roberto Torresen aukera horrekin, atzoko partiduarekin, beraz, iritsira momentua etxetik kanpo berriz ere irabaztea zerren gogoratzeko, ez? Baina, hortako ikusi barko dugu, Martinek ze planteamendu ateratzen duen. Alegia, etxetik kanpoko planteamendu zugurra hori, ez? Bost defentsa, kontraerasoan, oso jokalari fisikoak, Manolin berriz ere erdikaldean, edo errepikatzen duen etxean egin duen planteamendu hori. Tira, hori dago aztergai, ez? Baina garaipen bat laizzer lortzen ez bada, eta hurrengo partidu etxean Valladolid da, emeki urrunduko dira ez bakarrik igoera zuzeneko postuak, baita playoffekoak ere, ze 14. ustu 3 puntura dauka. Bai, hala denez. Golik sartu gabe, hemendik eta liga mailerar arte, matematikoki posible litzateke playofferako sailkatzea? Ez dut uste. Iruditzen zait, gutxienez 12 puntu behar direla, playoffetan egoteko, eta 9 partidu gelditzen dira, ez? Zenba kostatzen ari den 50 puntuen langa hori gainditzea, ez da? Kaso langa hori gaindituta errazago joaren gara? Hori zen Martinen plana, ez da? Gertatzen dena da gero, utxnakoekin egin dugu topo, ez? Momentuiko okerrenean, eta hala ere, 3 puntu eman dizkidute azkeneko 3 jardunaldiek, esan atzo ere, gogoratu behar dugu, lehenengo zatian Hektorrek nauzeten geldiketa bat behartu zuen, eta oso geldiketan da izan zen. Eta azken minutuetan gol aukera ikaragarri okizuten. Eta bigarren zatian, lehenengo minutuan ere, Alex Moreno beste aukera nabarmen bat, eta azkeneko minutuan, bata bestearen gainera erori ziren, ez, Eltseko jokalariak. Eltsi buruz ere hitz egin beharra dago, ez, nola liteke, olako talde bat, Lolo, Euskarri nagusita kapitain duen talde bat, ez? Ni Lolo zalea naiz. Playoffeko ataritan egotea, ez? Bai, ni Lolo zalea nintzen, bai. Etzen horren txarra, Osasunaren zate jokalari hona zen. Zentral bezala jartzen zuten, gero Euskarria, batzukan jaurtiketa, etzen lo geratzen edo batzutan. Elzek oso planteamendu eskasa ekarri zuen zadarrera, esaten zuten nor baino nor, bi talde historiko, bi talde historiko oso makalaldi garaian, ez? Eta ez da horren historiko ere, ez? Zana Mallorca, baina ez? Ezin da alderatu. Ez izan nintzen oporretan Eltxe aldean duela ez da izen bat urte, eta Eltsa primera eta oso exotikoa gintzitzaidan pintada, izan ere garaia egiten ez egite zote zegoen bigarren B mailan, eta horribilidad, bueltak eta jiraka, baina...
Bai, bueno, esan nahi dena da, Elsek atzo ere oso gutxi eginda, izan zuen garaipena eskutan. Puntu bat urratu zuela, bai. Baina tira, orain behar dugu nik uste atzoko planteamendua etxetik kanpore eta mai gainean kolpe bat eman, eta esan tira, Osasuna ere bada nor, ez, Alabes eta Leganez bezala, partidu batzuk irabazi eta ez dakit zuzeneko postutan akaso ez, baina bai, orain playoffean dauden hainbeste taldetatik, pizka tropel horretatik aurrera egiteko, ez hori da helburua. Ederki, bada estimatua dago Aritz Agirre, gaur 8 arte, ea behingoz Osasunaren garaipen batez mintzatzerik daukagun datorren astelenean, ongi bizi. Osongi azte hona izan. Metropoli Forala saioan, Osasunaren partiden analizia CCIren eskutik. Irratia, Euskal Herria irratia, emititzeko lizentziarekin. Carmen Kaleko herriko taberna aste guzia irekia eskaintza paregabearekin. Astelenetik ostiralera eguneko menua. Ostegunetan talo bereziak, larunbata eta igandeetan asteburuko menua. Eta gainera, asteburuero bokatak eta noski tragoak eta giro bikaina. Carmen Kaleko herriko taberna Iruñea, orain ardo karta berezia. Badator berriro Iruñeko bigarren zabalgunera, Txoko Txoio. Outdoor alorreko eskaintza ezin tentagarriagoa, 140ko beherapena, oinetakoak eta kirolarropa, zure bidaia, trekking, txango eta oporretarako. Txoko Txoio. Tafaia 24. Txoko Txoio! Txikientzako festa eder bat nahi. Zatoz Kilikili Jolas Parkera. Kilikili, bolak txirrista gaztelu puzgarriak. Aurren urtebetetze meriendak Kilikilin. Helduentzat kafetegi zabala dugu. Kilikili, Marcelo Zelaieta 86, 9-4-3-6-2-6-2-6-2. Kilikili! Eta orain, bisita gaitzazu kilikili.net webgunean. Napar konponketak zerbitzu teknikoa. Etxe tresna elektrikoen konponketa, garbigailua, hozkailua, labea, sukaldea. Napar konponketak zerbitzu teknikoa marka guztiak atenditzen ditugu. Informazioa 948-149-6 eta satpamplona.com webgunean. Napar konponketak euskaraz atendituko zaitugu. Asteazkenero Zabalgune eta Ermitagainako merkatuetan prezio bikainak topatuko dituzu atal guztietan. Bilatu prezio berdeak gure saltokietan. Asteazkenero prezio berdeak Zabalgune eta Ermitagainako merkatuek eskaintzen dituzten kalitatea eta arretarekin. Nafarroako gobernuaren laguntzarekin. Ikusi mendizaleak, baso eta zelaia. Basati Kirolak, 25 urte, Basati! Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Ezrekeak ez da bide txarra, gora, neska mutilak. Metrópoli Forala. Zori txiki polit bat lehioan kantari. Kontu txiki polit bat esan dit gaur neri. Kontutxo bat, kontutxo bi, ez galdetu neri hori. Kontu hori galdetu. Ikertu biari, hemen daukagu gure txori txikia Ikertu bia, Berri Egunkariko kazetaria eta Euskal Herria irratiaren kronikagilea, Txio herrian 8. lurraldean. Egunon, Iker? Egunon. Zemu zara? Ongi. Aste eman korra izaten aldugu 8. lurralde horretan. Bai, esan entzeman da, ja bukatu direla porrak eta jendeak baduela denbora Botxu, ez da? Twitterren aritzeko. Bai, edo lantokitik Twitterren aritzeko, beste modu batean formulaturik. Bueno, az dezagun kronikatxo hori eta asteko Argia aldizkariko kazetari bat daukagu, Lander Arbelaitz, Larbelaitz hain zuzen ere. Ze paradoxa, Bozentoren Euskal Herriko egunkariak jaso ez duten Argia mozali gabe albistea, New York Timesek zabaldu berri du.
Gauza jakina da, baina kaso entzuleen artean despistaturen batek ez du jakinen mozal legearen karietara 601 euroko isuna ezarri diotela Asier López Argia aldizkariko kazetariari, Eibar aldean Espainiako Polizia Nazionalak egindako operazio baten karietara, Norariz Navarreta gaztea atxilotu behar zuten, egozten ziotena, A15 edo beste autobide, A15 zen? A15 Bistan da, bai, A15 ez. Eibar aldean bazen. Bueno, A8 moztu izana, eta gero epaiketara ez joate. Orduan, horren karietara Lander Arbelaitzek paradoxa, Bozentoren Euskal Herriko egunkariek jaso ez duten argia mozali gabe albistea New York Timesen zabaldu dute, The Guardian egunkarian ere bai, nazioartean oihartzun handi xamarra eduki du, Espainiako zenbait lider politikok ere ahotan hartu dute, konparaziora Pablo Iglesiasek horren inguruko txioa egin zuen, Arnaldo Otegik ere bai, bueno, tira, hortxe. Ez dugu esan nahi horrekin Arnaldo Otegi Espainiako lider politikoa deni. Arrera bedi. Ugarroik, zer dio? Atzo Megan urdin bat, HDS matrikula, barruan bi tipo, batek walkia eskuan. Gaur Megan gris bat, HDS berriz. Epaiketa is coming. Aznugal. Bai, zuk azalduko duzu? Bai, bueno, Ikerrek orain epaiketa izanen du, beste lagun batzuekin batera, eta bueno, badirudi atzetik dituztela, ez? Bai, epaiketa politiko horietako bat, eta hankagin ez dezaten, herri arresirik eta lakorik egin ez dadin, antza jarraipen lanak egiten ari dira, indar polizialak. Albistetan, izeneko Twitterlariak zer dio? Hizkuntzak dakarren herri ikuspegia, bertakoa versus unibertsala. Eta horrekin lotuta, bi pantailaka da, derragun horrela, batean zer irakurtzen aldugu? Batean Gipuzkoako ogasunak realaren ustezko iruzurra sakonki ikertuko du, eta gazteleraz antzera, la hacienda de Gipuzkoa, investigará presuntos fraudes de la real, baina euskara bigarren albistean dator aldaketa. Euskeraz ETBek esan zuen, Espainiako ogasuna Panamako paperak ikartzen ari da, baina gaztelerazko ETBek Hacienda investiga los papeles de Panama. Zakigu nongoa. Espainiakoa doike, ez da? Noski. Beraz, unibertsaltasuna gazteleraren eskutik datorrantza. Bueno, hortxe utziko dugu kontua, eta aurrera eginen dugu gai jartzaile baten eskutik, bertsolaritza moduan gai jartzaile, eta Twitterren iruzken interesgarri gile. Josu Goikoetxea, Josu Goiko. Barkatu, aingeruak eskatu badu, dena aldatzen da. Eta bueno, hor, albiste bat. Bai, albistea jarri du. Koldo Martinezek, ingeruaren iduriari harrera egitearen alde zegoela, esaten zen albisteak, eta horri hartzen zen. Nafarroako parlamentuak hala eskatzen duen guztiari egingo dio harrera. Beraz, hortxioa, barkatu, ingeruak eskatu badu, den aldatzen da. Ederki, Mendibirek zer dio? Gero esango duzu ez dela sexuaz aritzeko euskal hizkerarik. Lesbianok estilo liburuaren alde. Bigarren irakurketak. Eta hor estilo liburuaren bitxio datoz, elkarri lotuta, lehendabizikoa. Badakizu zer diren megakamioiak? Eta bigarrena. Kamioi kontu gehiago. Nola esaten duzu hacer la tijera? Guraizarena egin, badakigu, nola esatu duten guraizarena egin? Zilegia da euskara zala esatea. Kasu honetan, kamioiei dagokionean, behintzat bai, bestean ez dakit. Adiera edatuan ez dakigu. Behiratu beharko genuke hori ere. Bueno, bai, egia esateko oso iradokitzailea izan daiteke, ez da? Kamioiak guraizarena egin, tira. Hortxe utziko du kontua. Jon Orzaiz berri egunkariko kazetari finak zer dio txio herrian. Eskuetatik ies egin digu karpa unibertsitarioaren afera honek. Eta hor, Inigo Errejon eta bere lagunak autoan Iruñera bidean. Zer zioen, de camino a Pamplona con los compas para estar mañana en la reunión interparlamentaria. Bueno,
nora zijoan edo nora etzi joan, igartzerik ez, edo bai, edo batek daki ez. Bai, esan, nahiko irudia oso barregarria da, ez? Agertzen dira denak kotxean, badirudi karpara bazela, egia esan. Zerbait ere badakigu, nola joan den karpata, nola ezten joan, eta... Ez, egia esan ostiralean bertan enteratu nintzen. Ez reparatu bat ere. Batzutan gero kronika biratze duzu, zerbait ere, baina... Bai, bueno, betiko eztabaidak pegatinen inguruan hori, bai, enteratu naiz, egon dela... Zan da, eztabaida. Bai, bateren bat. Pegatinan azkagarriren bat... Bai, antzaden ez, bai, baina egia esanen ez asko atraskotaz enteratu. Twitterren asteburu honetan apenas. Eta amaitzeko... Twitter behin eta berriz animatzen duen gizona, zer demontre. Zere, esan dute, Carlos Salvador Twitterlaria espalitz, Carlos Salvador Twitterlari bat asmatu barko genuke. Bai, fake bat. UPN-ko diputatua eta Twitterrian bada polemika iturri agortezin bat, erraun horrela, eta entretenimendu iturri agortezin bat, hori ere bai. Bai, honek susto eman zuen Diario de Navarra irakurri zuen egunean, aurreko egunean, eta agur jogur jarri zuen Kaikuk Euskal Herriko esnea saltzen duela, esaten duelakoz, eta noski Euskal Herriaren baitan Nafarroa sartzen duelako. Polemika antisamarra eragin duen kanpaina, ez da, horre... Euskal Herriko egunkari guzien azalean horixe txertatu zuen, mezu hori txertatu zuen, joan den astean, ez da, asteazkenarekin edo izan ote zen, hor nonbait, iragarki bat, azal guzietan zioena, Kaikuk Euskalen beste edozein markak, baino Euskal Herriko esne gehiago darabil, ezta? Hori zen mezua, eta... Egia esan, hau nahiko zarra da, ez? Hauek enteratu dira Diario de Navarra agertu denako, edo, ez dakit? Bai, aspaldi xamar hasi ziren, haien tetrabriketan mezu hori jartzen, ez? 0 kilometroa, eta kanpaina hori, pentsatzekoa da, Euskal Herria esne markaren kontra, bada eta beste esne marka bat Euskal Herria dena, eta horre erosle militanteen bila eta kontzientzia dunen bila, eta besteak, bueno, ez dakit, hor nola izanen den kontua da, Carlos Salvadorrek eta Sergio Saiasek, ez da, izkiriatu dituztela Twitterren jite honetako mezuak. Hori da, hauek arri dut euskera zagoelako. Euskal selekzioa direla, esan emagenu, aserretuko lirateke. Bueno, egia da, Carlos Salvadorrek euskaraz txiokatzen duen lehendabiziko aldia da. Agia. Agur jogur, bai, ez da? Bai, baliteke. Idazkerari dagokionez, zuzena, ez da, jogur euskaraz nola demontre idatzi behar dugun jogurt, ez da? Ez, terekin. Bai. Tira, hainbestez diogu eskatuko. Bai, ez da erraza gaina jogur nola demontre idazten den, ez? Bai. Izan ziteken ere, iogur. Baita ere. Ez? Y-hori gabe. Ez dakit. Jatorri grekoa du, greziarra du jogurtitza, ematen du. Jogur grego. Jogurakoengatik izanen da. Kontua da orain, ETB-ren euskarazko telesail bat euskara hutsean, pantailaratuko dutela Grezia aldean. Bai, aita... Nola zen? Gerra garaian aitaren etxea, hori da. Aitaren etxea, telesaila euskaraz, eta... esan gabe doa, azpitituluekin pantailaratuko dute Greziako telebistaren batean, ongi zegoen telesail hori, ikusi nuen, hola talen bat eta pulamentuzkoa, iruditu zitzaidan. Beti bezala, plazera izan da, zurekin solasean aritzea, ikertuia, datorren astera arte, dea zer ematen digun, aste honek eta entzule jaun andere maiteok badakizue zer datorren jarraian. Euskadi irratiko lankideen eskutik, albiste emankizun jaburra. Horren ondotik zer, bada Peio Arginarenaren eskutik, Metropoli Foral gehiago. Euskadi irratiko lankideok tartarrean aritzeri uzten diozularik, esaiguzu otoi zein den ordua. Time is straight out. Goizeko 10 dira. Euskadi irratiko informazio zerbitzuak. Albisteak. Jon Andreok, egunon guztioi, Madrildik azken ordua Mario Conde Banesto banketxeko presidente izandakoa atxilotu egin dute. Dirua zuritzea leporatuta atxilotu dute Mario Conde ikerketa iturriek berri eman dutenez. Lehen datuen arabera, hilabeteak daramatza Mario Condek Banestotik 80ko hamarkadaren amaieran eta 80ko haseran Suizara eramandako dirua berriro ere espainaratzen. Conderen etxe bizitzak ere miatu ditu poliziak, baita
Amerika Suizatik ekarritako dirua eskutatzeko antulatutako hainbat elkarte ere. 20 urteko espetxe zigorrera kondenatu zuten Mario Konde, Banestoko aferaren ondorioz, 2007 milioi euroko zuloa utzi zuen Baneston Kondek 1993an Espainiako bankuak interbenitu zuen arte. Justizia alorrarekin lotuta Bilbon 10. instrukzio epaitegian oraintxe da asteko Kabakas auzian inputatu duten 6. ertzainaren deklarazio ematea. Bertaragoaz, Ziras Etxebarria, egunon. Egunon, ordu honetan hasiko da Bilboko 10. instrukzio epaitegian Kabakas auziaren beste saio bat. Ertzantzak botatako pilotakadak erakusten dituen bideo aztertu duten bi perituek beren azterketa berretxiko dute lehenengo. Ondoren, 11:00 3.389 agenteak deklaratuko du akusazioaren abokatuaren eskariz. Ertzain hau da, Inigo Kabakas hil zuen pilotakada jaurti zuten egunean, Maria Díaz de Haro kalean zeuden ertzainen arduraduna. Ugarteko, Deustuko ertzainetxeko buruak gainera bere jarduteko modua zalantzan jarri du gaur baino lehen. 6. inputatua da bera, deklarazioa entzun ostean, Kabakas familiaren abokatuak beste inputaziorik eskatzen duen erabaki beharko du. Izan ere, horrek berez ekainean amaitzen den instrukzioa luzatzea ekarriko luke. Espainiako gobernogarritasunari begira akordiorako esperantza gutxi du Andoni Unzaluk Patxi López Kongresuko presidentearen aholkulariak. Euskadi Irratiko Faktorian esan duenez, ekainaren 26an hauteskundeak egingo dira, Espainiako erregeak ezbaitu aurkituko gehiengoa lortuko duen aukerarik. Partidu Popularrak koalizio hundirako berretxetako proposamena ez du posible ikusten Unzaluk, ezingo dituelako ezkerreko boto guztiak eraman. Eta Podemosen kontra gogorritz egin du. Unzaluren esanetan ez du Podemosek sekula akordiorako benetako borondaterik izan. Hori ematen du zoritxarrez, Podemosek ez duela inoiz borondaterik eduki akordoetara heltzeko, eta lehenengo txandan, 24 ordu, baina zuen egin, mailan jesarrita eta bigarrenean 12 ez da heldu, ezta. Bere proposamenari erantzurik emateko denborarik utzi gabe, kartak apurtu ditu eta nik uste dut jenterik gehienak nahi duen akordioa ezintzat botan. Eta ingurumaria honetan Inigo Urkullu lehendakariak berriro esan du Legebiltzarreko hauteskundeak ekainaren 26an egitea eskuartean duen aukeretako bat dela, Espainiakoarekin bat eginez. Baina bere nahia, benetako nahia, legealdia amaitu eta hauteskundeak udazkenean egitea litzatekeela. Onda Baskan egin duten elkarrezketan, Euskadi Irratian pasaden ostegunean esandakoa berretsi du beraz lehendakariak, datarik ez dago, baina aukera hortxe dago. Eta Parisen poliziak ustu egindu Errepublika plazan joan den martxoaren 31tik gazetalde batek protesta gune izan duen plaza hain zuzen ere. Nui debu gaua zutik izeneko mugimenduak bertan egin ditu azken 11 egunak, egunero joan izan da bertara Frantziako polizia gunea ustutzera, baina gaur bertan zeuden personak kanporatu egin dituzte eta horrez gain asambleak egiteko material ere kendu egin die poliziak. Errepidean, nazional 240 errepidean Barazar mendatean dugu arazo bakarra ordu honetan, kamioi batek zama galdu du, eta eskuineko erreia oztopatzen ari da, Jaurlaritzako segurtasun sailetik esan digutenez. Ez dago erretentzio pilaketa hundirik, baina adi gidatu inguru horretan Barazar mendatean. Eta eguzkia nagusituko da goiz partean, eta temperatura atzo beste igoko ezpada ere gozoa izango da. 13 gradura iritsiko da termometroa kostaldean, eta 15 ingurura berriz barnealdean. Arratsaldean ordea aldaketa dator, zaparradak izango ditugu barnealdean eta ekaitzak ere jo dezake. Goizeko 11etan berri gehiago hemen Euskadi Irratian, ordura arte informazioa noiz da interneten eitb.eus atarian. Orduz orduko albiste zerbitzua izan da. Euskadi Irratia, albistearen arian. Euskal Herria Irratia. Orain, lizentzia ofizialarekin, beti zuen baimenarekin. Dietak egiteaz nazkatuta, zure seme-alaben elikadurak kezkatzen zaitu, edota kirolaria zara eta ezakizu zer jan. Izaskun Berasategi dietista nutrizionista, osasuna zaindu, ongi elikatuz. Informazioa 659 155 835 eta izaskungidoi nutrizion.com webgunean.
Izaskun Berasategi, Eskidotz-kalea 23 Iturrama, euskaraz atendituko zaitugu. Bainez dekorazioan toldoak, eltxosareak, kortinak, estoreak, dekorazioa eta ehungaiak. Informazio gehiago kortinateknika.blogspot.com eta bainezdekorazion.com webgunean. Bainez Dekorazion Iratxe Monasterioa 58, Iruña. Vulcanizados Felix vulkanizatzelanak, neumatiko, neopreno eta txalupen konpoketa, olio aldaketa, gurpilen salmenta, Vulcanizados Felix vulkanizatzelanak, San Salvador B, Borlata. Optika Joaquin Alforja, orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquin Alforja, orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquin Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruña. Nolako besaulki erosoa. Bai, ABC sofasen erosi dut, bikain, oso arreta ona, 11 aukera, 100 ezberdinak, orbanen kontrako oialak, familia guziarentzako paregabeko aukerak. Eta non esan duzu erosi duzula? ABC sofasen, Iratxe tanatorioaren parean. Gainera beti badute eskaintzaren bat edo beste, eta interesik gabe ordaintzen alduzu. Gainera, erakusketako besaulkiak eskuragarri dituzu 50% deskontuarekin. Neskatoak dokumentala, gaur astelena arratsaldeko 7:00 Iruñeko hizkuntza eskolaren egoitzan. Joan den mendean emakumea unitzek euren etxea utzi eta Ipar Euskal Herrira zein Frantziako bertzein bat okitara joan behar izan zuten neskato lanetan aritzera. Gaur arratsaldeko 7:00 Iruñeko hizkuntza eskolan neskatoak dokumentala. Metrópoli forala. Egunon berriz ere entzule, berriz ere txanda hartuta Iruñeko irrintzi dorretik euskalherriairratia.eus, FM-ko 91.4 bestelako kontuak orain 11 bitartean beste ordu batez Metropoli Forala zeharkatzen jarraituko baitugu. Santi Leone librepentsalariaren dekalogoa gozatuko dugu segidan, hainbat kontu izanen ditugu, azken egunotako aktualidadeko hainbat kontagai, Panamako paperak, Espainiako hauteskundeak, Kaiku Esnea, UPN, larunbateko manifestazio feminista Gasteizen eta noski Mikel Aingeruak Iruña utzi duela, hori notizia. Zientzia, teknologia eta frikismoa saioaren azken zatian Aitor Zanduetaren eskutik gozatuko dugu, hauexek eta beste hainbat kontu, esan bezala amaikak bitartean lehenik eta behin iritziaren tartea zabalduko dugu minutu bateko manifestuen entzuteko. Ariaz bestaldean daukagu Aitor Etxarte, egunon? Baita zurire pello. Eta nahi duzunean aurrera. Kale argia. Aurrek bizitza kalean egiten zuten garaietan, udaberriko arratsaldeak utopia txikiak asmatzeko parentesiak ziren. Gaua agertokiaren atzeko aldera joaten zen neurrian, bizitzarako espazio irabazten zuten. Orduan errekaren bazterrak edo arrezien maldak aurrez biziberritzen ziren. Magdalenako pasarelak, harrien gainean egurrezko oholtza jarri horretik josten ziren arat eta onat bitxikerien bila. Digitalairen ondoko sastrakak eta harriak bihurtzen ziren ilundu horretik egun bakarreko txabolak edo gazteluak. Marina Txetaieba olerkariak idatzi zuen, aurrek toki pentsaezinetan bizi nahi dute. Nire semeak 6 urte zituenean, kale argi edo farola batenean bizi nahi zuen, argitasunaz, berotasunaz, goian, dena ongi ikusteko. Eta zure etxearen aurka harriak botako balute.
nik zua botako nieke, erantzuten zuen. Tira, aurrak hirietatik desagertu dira. Aterpe itxietan, hiperretan, etxeko sofan edo asko jota plazetan diren aurrentzako eremu itxietan topatuko ditugu. Ez dira kalean. Beraien gogoaren gainean edo azpian aurkituko ditugu beti gaurko gurasoak. Gutxitan bidelagun izango dira. Aurrentzako propio sortzen den espazio jarduera isolatu bakoitzen lagunok, hiritik aurrak kanporatzen ditugu. Izan ongi eta kontuz farolekin. Aitor Etxarte, mi esker eta kontu zibiliko gara jo. Jo. Metrópoli forala. Money. Money makes the world go around, the world go around, the world go around. Money makes the world go around, it makes the world go round. A mark, a yen, a buck, or a pound, a mark, a yen, a buck, or a pound is all that makes the world go around. That clinking, clanking sound can make the world go round. Money, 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 money. If you happen to be rich and you feel like a nice entertainment, you can pay for gay escapades. If you happen to be rich and alone and you need a companion, you can ring ting-a-ling for some mate. Metropoli Foraleko kabaretean barneratuko gara segidan, Laiza Minelli egunon. Bai, zure ere. Bai, aldatu zaizu abotsa ez da, Laiza? Erretzaile morratu da naiz eta bak ze gertatzen da horlakoetan. Eta zer erretzen dituzu, horrelako zigarreta luzeak? Zigarreta luzeak jakina. Bai, eta bokilarekin gainera. Bokilarekin, baina dena zera bilete zinguratua. Bai, bileteak aipatu dituzula, diruak mugiarazten du mundu hau, ala dio Laiza Minelli kanta honetan. Bai, eta hala da, ez, edo hala iduri du azken bola honetan, bueno, bagenekiel lehenagotik ere, baina Panamako edo Panamana azaldu diren paperek ere hori frogatzen dute. Entzun dezagun apur batean gehiago berriz ere, diruak mugiarazten duela mundua Laiza Minelli. Money, batera eta bestera Panamako paperak aipatu dituzu, Panama Papers. Bai, eta bueno, gero eta izen gehiagoa dira ateratzen, ez? Eta zenba milioi folio edo zenbat horri alde atera dira. Horrere akronimoa PP, ez da? Bai. Bueno, nahiko esanguratxo, ez? Bat egite hori edo kointzidentzia hori. Eta bai, bueno, izen espero izatekoak ziren izen batzuk azaldu dira, ez dakit Pilar de Borbón edo ez dakit aberatsu batzuk, ez Messi edo futbolari batzuenak, eta gero berze batzuk igual harrigarriagoak direnak, ez, Almodóvarrena adibidez. Nik enuen espero, baina gero pentsatzen jarrita, pues ez da hain arraroa, ez, edo Imanol Arias ere azaldu da. Eta adibidez kasu honetan, Imanol Ariasek azalpenak galdetu zioten eta hau votazion kazetari bati. Por supuesto, las reacciones del actor no se han hecho esperar. Lo de las cuentas de Panamá. No sé si lo has leído. No puedo trabajar ahora. Bueno, yo ya he dicho que estoy al corriente de mis obligaciones de Hacienda y estoy muy tranquilo, muy feliz, no tengo nada más que esto. Además era algo en la Polinesia que ya dena horrenduta daukat. Eta gaina zoriontsu dago. Ez da importa zaigun, baina hala bota du, ez? Etxera sartzen ez da. Eta lanetik heldu zen. Eta hortxe giltzak entzuten ziren. Hemen, bueno, desgarria da, eman ziren azaldu diren aitzakiak, mundu guztiak aipatzen du, bai bazuela enpresa bat Panama, baino ez zela zergarik ez ordaintzeko, edo ez zuela erabili, eta aspalditik itxi zuela, eta gero eztabaidetan lelo bihurtu da morala edo moralitatearen eta legalitatearen arteko eztabaida, ez? Eta mundu guztiak edo kazetari gehienek aipatzen dute, hau behar bada ez dela morala, baino legala bai. Eta hori ikusita nik hemen gogoeta tonto bat eginen duke, ez? Batzuetan krimen latz bat gertatzen delaik, batez ere pedarastiarekin lotua baldin badago, edo adingabeekin lotua baldin badago, hor beroan jendea edo kazetariak edo batzuk hasten dira berehala eskatzen zigorkodea gogortu beharko litzatekela, ez? Edo eta lege aldatu eta zigor eraginkorragoak egiteko. Kasu honetan inork ez du horrelakorik eskatu, ez? Hau da, ikusi dugu
diru hauniz dutenek eramaten aldutela kanpora zergarik ez ordaintzeko, eta erraten zaigu hori legala dela, edo erraten zaigu delitua baldin bazen preskribitua dagoela. Legeak alagintzen duelako, delitu ekonomikoak berehala preskribiten direlako. Baina inork ez du eskatu, alda ezagun legea, alda ezagun zigorkodea, edo alda ezagun aldatu behar dena alakorik ez gertatzeko, ez. Hortan, debate hori ez da sortu, bitxia da ez. Euskal Herrira ekarrita gaia Real Sociedad futbol taldea nabarmendu da, ez dakit, Nafarroatik izenen bat aterako den datozen egunotan. Hori, Real Sociedadeko atera zelaik, batzuek erratzen dute, talde gehienek horrela ordaintzen dietela dirua batez ere atzarriko jokalari, ez? Beraz elitzateke, ez dakit, arraro izanen, ez? Hemengo edo izen gehiago ere aterako balira futbol munduari lotuak. Panaman paperak dituzten aberatsak asko dira, baina zuk eta biok esate baterako paperik ez daukagu bertan. Nik daki dela ez, badazpada familiari galdetu dio, eta ez ote diaten nolako enpresaren bat edeki Panaman, badazpada ere. Zuta biok bezala bestein bat, beste amaika lagun munduan. Hori ere, bertzaitaki hori ere bitxia da, ez familiak edeki zidan, edo aitak edo anaia batek nik enekien, edo niri baimenik eskatu gabe, ez dakit, gauza arraroak. Osongi, Turkialdera begira jarriko gara, bertan errefuxiatuak, haiek Panamako paperik ez, eta ez da bestelako horik ere. Ez, eta hasi dira, deportatzen, eta iduridu, ekialdeko krisiari daukionez, eta jihadismori krisiari daukionez, edo Europa tematua dagoela, Europa eta mendebaldeko mundua tematua dagoela, okerreko erabakiak hartzen, ez? Oda, alde batetik, terrorismoei begira edo atentatuei begira egin den gauza bakarra edo egiten nahi den gauza bakarra da polizia indartzea edo legeak gogortzea eta horrelako, baina nik uste dut bertzalako eta kasu hori beharrezkoa da edo vigilantzia ez dakit indartzea, ez? Baina bertzalako neurriak ere edo bertzalako erabakiak hartu beharko lirateke, ez? Eta Europa jakin beharko luke bere lagunen artean badirela batzuk jihadismo hori laguntza ematen diotenak, ez? Arabia errate baterako, eta beraz, takit. Hori ere, akaso, kanpo politika birpentsatu beharko lukete batzuek, ez? Eta kasu honetan gauza bera, ez? Hemen badira, ez dakit, etorkinekin edo errefuxiatuekin gauza honitz, ez dakit gauza honitz, edo gauza batzuk itelan zine, eta nik uste dut, erabaki guztien artean okerrena hartu duela Europak, eta izan da, hori deportatzea, atzera botatzea, eta gaina diruen ematea, nori eta Turkiari, arazo hortaz, ardura dadin, ez? Eta, kontuan hartuta nolako jarra izan duen Turkiak Estatu Islamikoaren aitzinean, nahiko, erabaki latza eta desegokia da. Aktualitatearen dekalogoa egiten ari gara, Santi Leone libre pensalariarekin, egin dezagun aurrera, Iglesia, Sánchez, Rivera eta Rajoy aktualidadeko 4 izen, hauteskundeak Espainian ekainaren 26an oso kerrezpanago begibiztan eta badirudi sainetea amaitzen ari dela, edo bestelako sainete bat hasiko dela. Bai, eta ez dakit ausartzen nahi zaizu ozea erratean, ze unek demostratzen du, erakusten du nolako analista nahi zen, ze nik erran nuen koalizio hundia gauzatuko zela, ez? Eta bizona utxu egin dudala. Momentuz, baina, iduridu, hauteskundeak hurbiltzen nahi direla eta ikusiko dugu ze gertatzen den. Baina panorama ikusita, ala ere iduridu, ez dakit, PP ez dela, berriz ere ginen balira hauteskundeak, PP ez dela ingaizki, edo elizatekela ingaizki aterako, ez? Iduridu, nahiko jarrera indiferente edo pasibo horrekin, nahiko ongi atera, edo onik atera zela, kalapita edo zera, negoziazio ilun edo nasi hauetatik, ez? Panorama politikoa beraz begiratzen ari gara, begiratu dezakeguna San Ferminetako kartelak, ezta? 8 afixa finalera. Bai, eta horre ere gainera botoa ematen aldugu. Bai, eta zuk ere botoa eman diozu baten bati, edo nahiko zenuke, baina ez zara hain friki sentitzen oraindik ere. Nik 9. emanen nioke botoa. Bai, hori epaimai batek 8 kartela aukeratu ditu, eta epaimai kide batek horrela baloratu zuen, erabaki hori, eta pixket horrela justifikatu zuen, leire urbeltzek horrela baloratu zuen erabaki hori. Personalmente me siento satisfecha de esta selección que hemos hecho, de este trabajo en equipo, porque no solo se presenta un discurso que puede ser más hegemónico sobre la fiesta, ¿no?
en relación a los toros y a la religión, sino que hemos intentado que la selección acoja también alternativas a otras sensibilidades. San Ferminek bestelako festa batzuk ezkutatzen dituztela orain arte, eta bestelako diskurso hegemoniko horretatik haratago bestelako irudi mezu batzuk ere helarazi nahi dituztela fixa berri hauen bitartez. Zalantza egiten duzu. Nik ez dut horrelakorik ikusi. Nik impresioa dut, hor San Fermin inguruan 3-4 motibo daudela, eta 3-4 motiboiekin urtero antzeko gauzak egiten direla. Eta aurten adibidez, referentzia egiten alzioten ikurrinari, aurten, posible izanen da ikurrinara matea, baina ez da horrelako referentziarik. Ez dakit, neri, nahiko lehiaketa absurda joitzen zait, eta urtero gauza bera, urtero pañoluak, urtero zezenak, urtero zaindua, eta, hor dago aukeratu behar da, eta segurazki aukeratzen dutela ere neri etzait berezik gustatuko, tira, Eta San Fermin aipatu duzula, San Miguel. San Miguel, etorri zen, ekarri zuten, eta horrek ere, teorian euria ekartzen du, San Miguelek, baina euriarekin batera polemika ere. Atzo joan zen, atzo utzi zuen Iruñea. Eta beti, ez dakit beti, baina polemika hori hor dugu, parlamentuan eta gobernuak harrera egin behar dio, ez dio harrerarik egin behar. Eta polemika izan da, batez ere Ainhoa Aznarezek uko egin ziola, hor presente egoteari edo harrera hori egiteari, ez? Agenda arazoak. Agenda arazoak. Nien naiz bereziki Ainhoa Aznarez zalea, baina kasu honetan ados nago egindakoarekin. Nik uste dut, erlijioa eta politika berezi egin behar direla, eta ongi dagoela zera larko San Miguel Iruñera etortzea, etorri nahi baldin badu, eta euria ekartzea, euria beharrezkoa baldin bada, baina politikariek ez diote zertan harreraik egin, ez? Zaindu beti Euskal Herria, Aralarko santuari kantatzen zaio, eta Euskal Herria, UPN eta Kaiku Esnea lotzen dituen albistea jarraian. Eta hor ikusi da agerian gelditu da nolakoak diren UPNeko kide batzuk, ez? Berriz ere, lehen aipatu duten aitzela... Gogoratu dezagun albistea berriz. Kaiku Esneak publizitate kanpaina martxan jarri du, eta kanpaina horretan aipatzen da biltzen duen esnearen euneko ez dakizen bat, eta 95 zeulako zerbait, Euskal Herrian biltzen duela. Eta horrak, gaina ikusten alda, edo ikusten da mapa bat, eta mapa horretan, hegoaldeko 4 probintziak, ez? Eta publizitate hori gainera Diario Navarren ere azaldu da, Diario Navarrako azalean, eta horrek piztu du pixkat UPNeko batzuen aserrea, ez? Nola daiteke, Nafarroa, Euskal Herria entelekia horren barnean kokatzea, ez? Eta publizitate hori onartzea, eta beraz, batzuek, Carlos Salvadorrek adibidez, edo Sergio Sayasek, Twitterren errandute, ez dutela hemendik aurrera, ez dutela Kaiku Esnerik erosi behar. Eta pixkat, ez dute deitu boikota egitera, baina zeharka hori egin dute, ez? Zuk ere tetrabrik kaja bat erosi duzu, ez da, esnea? Zu lakturaletara zara? Lakturala erosten dut, eta tarteka Euskal Herria izeneko esneare erosten dut. Iruñean ez da toki guztietan aurkitzen, baina BM-en adibidez, normalen eroskira joten naiz, eta BM aparte egiltzen naiz, baina BM-era joten naiz, beti aprobetxatzen dut Euskal Herria esnea erosteko. Horrekin batera, poltsa horretan barazkiak erosi dituzu, zer dago hor barruan? Tipula, patata batzuk, eta kalabazinak edo kuyatxoak. Kuyatxoak eta patatak edo lursagarrak. Lursagarrak, Hori artifiziala. Eta kuyatxo krema egiteko. Oso ongi. Aizu, egin dezagun aurrera, baino atzera begira jarriko gara, gure aste honetako dekalogoaren errepaso honetan, larun batean Gasteizen manifestazio handia izan zelako. Feministok prestek edo ditutakoa eta indarkeria matxistaren kontrako manifestazio izan zen. Eta, beharrezkoa, ez? Ikusten da toki guztietan, baina batez ere igual Euskal Herrian mugimendu feminista indarra handia hartzen nahi dela, eta nik uste dut beharrezkoa dela, eta batez ere egunero espada, egunero ikusten ditugulako indarkeria matxistaren kasuak, eta batzuk arrun larriak, eta batzuk arrun basatiak, eta nik uste dut hori salatu inber dela, eta horren aurka egin behar dela, ez? Eta,
pixka bat manifestazioaren nondik norakoak, pixka bat, antolatzaileek berek azaldu zuten, eta orai baten azalpenak entzunen ditugu. Gaur bildu gara hemen Gasteizen, mani nazionalaren berri emateko, erasoen aurkako mani nazionala den berri emateko. Gasteizen izango da, apirilaren 9, larunbata, eta hortarako lelo bat aukeratu dugu. 11 eraso, 12 erantzun, feministok prest, vuestras violencias tendrán respuestas, eta gure helburua da, pixka da, eraso sexisten denuntzia egitea eta gure erantzuna ikustaraztea. Hortarako, animatzen zaituztegu jende guztiari apirilaren larunbat horretan Gasteizera gerturatzera, eta bide batez... Hori beraz, manifestazio feminista Gasteizen herenegun izan zena, indarkeria matxistaren aurka. Aurrera eginen dugu, beste aurrera pauso bat, Iruña eta Iruñea. Horre, polemika, biak onartuta daude, Euskaltzaindiak hobesten du Iruña, nola da ogon? Bai, nik daki dela, eta kaso uste dut ongi ere izela, baina Euskaltzaindiak Iruñea proposatu zuen, eta uste dut Iruñeko udalak Iruña hobetsi zuela. Biak daude, nik daki da onartuta nominatiboan, beraz, hau Iruñea da, edo hau Iruñea da, biak ongi daude. Los Iruñako, beraz, ongi esana dago. Ez, hori ez. Baina deklina bidean Iruñetik egin behar da. Iruñeko, Iruñera, Iruñean, ez Iruñako, ez Iruñara, ez. Ekin. Eta berriki baten batek eskatu zuen udalak ofizialtzat eman dezala Iruñea, eta horren kontra, edo Iruñaren alde idatzi zuen larun batean Juan Martín Elespuruk berrian, eta harten zuen, egia dela Koldo Mitxelenak Iruñaren alde egin zuela, baina erabileran edo, Iruña erabiltzen dutela bai euskaldunek eta bai erdaldunek, eta hobelitzatekela Iruña onartzea, eta ez dakiz. Hor, eta klasean ere ikusten da, Iruña izen horrek lana ematen du, eta beti izaten dira, gaino, badira, zuk aipatu los Iruñako, gero Iruñeako ikusten da, eta olako itxuskeriak, ez? Behin takoneran, Euskaren aldeko besta handi bat egin zen, eta sarreako kartelan haundietan jartzen zuen, Iruñeako bestan, ikusten duen, zer dago, ez? Euskaren aldeko besta, Iruñeako besta, Iruñeko. Ez da inzaila eren erustez, ez du, Iruña eta Iruña biak ongi, eta gero Iruñe. Ez du bertzi misteriorik, baina antza batzuendako izugarri zaila da. Edo erdal komunitatearen zate bereziki, ez da? Bai, nik uste dut neurri batean aiei begira egindako proposamena dela, ez? Egia da, erdaraz ahi garelaik edo, nik ez dut horrelakorik erabiltzen, ez? Baina jendeak erraten du, ez? Boia Iruña edo Biboen Iruña eta holakoak. Ez Iruña, ez Biboen Iruña, ez? Biboen Iruña eta Boia Iruña. Eta Bibo en Bilbao ez, baina Boia Bilbao Bilbon izan zinen eren egun larun batean, bidador pastoralean edo pastoralan parte hartzen duzulako, ez da? Bai, eta Bilboko izan zen, laugarren emanaldia eta azkena, momentu ez dakit, ez bagaituzte edo, deitzen, baina azkena izan zen. Parte hartze txiki bat ere badaukazu hor, gogoratzen duzulako Jose Emil Bidador, zure laguna izan zelako, besteak beste. Bai, eta gogoratzen dut hori historialari ona izan zela. Itzezitz, zein da zure parte hartzea, gogoratu dezagun? Bai, tontakeria kontatzeko milaka historialari ofizial baitugu. Jose Mik berriz, fundamentuzko gauzak bertzeik itzuen kontatzen, eta ongi eta xuz inor espertu gabe. Ez da zaila hori gogoratzea, Iruña berizketa hori gogoraztea bezala, ez da. Bilbokoa, ze moduz joan zen? Ongi, nik uste dut politena, nik Laurak ez ditut ikusi, Gotainekoa, Zuberoan egintzena enuen ikusi, baina nik ikusi ditudaren artean politena ere ustez hemen Iruñikoa izan zen, lehenbizikoa, eta Bilbokoa, ongi, nik uste dut hasieran igual publikoari kostatu zitzaiola sartzea, eta normala da, azken batean arrunkontu, ez Nafarra, Iruñekoa, ez? Baina gero sartu zinen eta gero aipatu behar da, hotzi dituela hori, bai, dena formatuak ginela, baina ere gustora. Bai, oso esperientzia politezan zen. Burguen plazan ere hotza eginen zuen, ez da? Baina zain hotza hundia, nik uste dut gutiago. Urria zen, oso gerozkan hau, ez? Urriaren amarra edo horlako zerbait. Arostegian, bastanen eginen da konsulta azkenean,
Iduridu ezetz, tematua daude ezetz. Twitterren berian Koldo Martinezek jota fuego defendatzen du ezetz, ez dela posible, legeak ez duela onartzen, ez dakit nola. Eta badirudi, en fin, ne ustez, gero erabakitzeko eskubidea defendatzen duten batzuen partetik erratea, mehen konsultarik ez dela behar, ne ustez arraroa da. Izan behar nizun, hor kontraesana dago, ez bai, da? Batean bai eta bestean ez. Bai, eta gainera, ez da, en fin, arostegiko proiektua egiten bada, lekaro zen eta bastan izanen duen eragina, ez da txikia izanen, ez? Eta nik uste dut, olako kasu batean, beharrezkoa dela biztanleei galditea berzei uste duten. Hasieran, dekalogoaren hasieran musika, amaieran ere, zer ekarri didazu? Dut taldearen Hondarribi Hills, hor eztabaida txiki bat izan zen Twitterren arostegiaren inguruan, eta batek kanta hau ekarri zuen gogora, eta antzeko zerbait kontatzen du, edo kanta Hondarribiari buruzkoa da, baina hor lusuzko etxeak aipatzen dituzte eta pixkat horrelako proiektu bat aipatzen dute. Twitterri gabe zer izango ginateke? Ba, deus ez. Ororo Storm, Santi Leone aio eta ongi zan. Aio. Barta, gaurkoak dantzan lurrak, beste eginak. Lusuzko igerri txukuna eraikitzen ainaren gabeko pribatuaren herrietan. Hola, kaixo. Espanturik gabeko irratsaioa, Metropoli normala. Agur. Aio. Iruñeko zabalgunean, benta de Urriza taberna jatetxea. Etxeko otordu tradizionalak berritasun ukituarekin. Astelenetik larun batera, eguneko menua 15,80 euroan, igande eta jai egunetan, menu berezia 30 euroan. Benta de Urriza taberna jatetxea Paulino Caballero 12, erreserbak 948 15 43 01 telefono zenbakian. Planikop, fotokopiak txuri beltzean. Fotokopiak koloretan. Planoak. Era guztietako kuadernatze lanak. Imprenta laizterra. Kamisetak. Donibane auzoaren erdi-erdian gaude. San Alberto Magno kalearen 6an. Planikop, zure kopistegia. Gustatzen zaigu Iñakik erizaintza bukatzea eta Amaia informatika ikasten hastea. Gustatzen zaigu Luziak bere garraio enpresa izatea, gauzak mugi daitezela oso gustuko dugulako. Era berean, gustatzen zaigu Patxi kirola egiten jarraitzea, Pabloren proiektu berria bideonetik joatea eta Juanjo eta Palomaren taberna lagun honez betetzen jarraitzea. Nafarroako rural kutxan hemen bizitzea dugu gustuko, gure jendearengandik hurbil. Una camioneta gris. Atarrabian Manauto. Mekanika eta elektrizitatea, mantentzelan orokorra. Manauto. Errondoa 2, Atarrabia. 948 33 0303. Optika Joaquín Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquín Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquín Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruñea. Iturrama bigarren hezkuntzako institutua. Euskara hutsezko, derrigorrezko bigarren hezkuntza eta batxilergoa, kalitatezko irakaskuntza publikoa. Zientziak eta teknologia, giza eta gizarte zientziak, arte batxilergoan arte plastikoen ibilbidea, Nafarroako D ereduko bakarra. Iturrama bigarren hezkuntzako institutua, aurre inskripzioa epea zabalik, informazio gehiago gure web orrian. Metrópoli forala.
klingondarra bizarduna Jedi maisua ziborga eta Spiderman bere isialdian, zientzia zalea gainontzean, mundo digitalean makillak iski da. Gure unibertso analogikoan berriz, Aitor Zandueta, zientzia, teknologia eta frikiziaren bazterrak nastera datorrena. Egunon, Aitor? Aixo, egunon. Ongi etorri, zer moduz? Oso ongi, eta zuek? Oso ongi, ekarri duzu beste aste batez zure sekzio hau elikatzeko informazio asko eta zerrekin hasiko gara eta wifiarekin. Bai, wifia, badekizu etengabe ari direla wifia garatzen, gero eta arinagoa, gero eta azkarragoa da, gailu berriek wifi berria dakartzate, askotan etxean erabili ezin duguna, baina bai, garatzen ari dira etengabe. Zuk orain ekarri duzun hori, orain daukaguna, baina egun aldiz azkarrago. Bai, hau izango litzateke garatzen ari diren wifi mota bat, wifia baino elifia edo laifia edo ez dakit nola esanen den. Lifia argiaren bidez. Argiaren bidez. Gaur egun erabiltzen dugun wifia, konexioa egiten da uhin elektromagnetikoen bitartez. Kasu honetan, argia ere uhin elektromagnetikoa da, baina beste kasu honetan lifiaren kasuan izango litzateke argi ikusgarriaren bitartez. LED bombilak erabiliko lituzke, ez da? Gaur egun ezagutza ditugun LED bombilloiek, baina nik ez dut imaginatzen nola izanen den aparatu edo nola... Bueno, nik ikusi ditut irudi batzu saiatu naiz imaginatzen, izango litzateke etxan ditugun bombilak, horiek erabili beharrean LED bombilak, eta LED bombila hauek izango lirateke bereziak. Ez da, zeren antena moduan arituko Orduan egonen ginateke wifiak ja gaur egun asko inguratzen gaitu ez, bazter guztietan dago, are gehiago orduan. Bueno, beste argia piztuta ditugunean, piztuta daude, lifiak egingo lukeena izango litzateke piztuta dagoenean, argi hori erabili, seinaleak bidaltzeko. Eta bombilla itzalita dagoenean zer pasakote zen? Hori da, nire okaran kezka, izan beharko dugu argia beti piztuta, ez dakit, agian infragorrien bit, baina hori motela izango litzateke. Ez dakit, zalantza pentsatuta izanen dute dena, Ematen du abstraktuan hitz egiten ari garela, baina nahiko garatuta dagoen teknologia da, ez da? Bai, frogak egiten ari dira, enpresetan, bulegoetan, eta badirudi oso ongi funtzionatzen duela. Ez pentsatzen zutena bezain azkarra ez da, baina nahiko ongi dabilela, bai. Beraz, etorkizuna hemen da, beste behin. Hemen da, edo iskinaren bueltan. Edo iskinaren bueltan bestela hori da. Eta wifi azkarretik justu kontrakora pasako gara. Pasibe wifi pasiboa, mantxoa edo behintzat beste ritmo batean lehengo wifi B horien abiaduran mugitzen den wifia. Bai, kasu honetan helburua bestelakoa. Ez da wifi super azkarra egitea helburua, baizik eta wifi ekonomiko edo gutxi gastatzen duen wifia egitea. Hau izango litzateke. Esan nahi baita, ohiko wifia baino 11.000 aldiz gutxiago gastatuko lukeela. Oso gutxi gastatzen du, zeren wifi honek erabiltzen duena da wifi uinek beraiek daramaten energia. Orduan ez lukete, gailu hauek ez lukete energiarik behar wifia erabiltzeko. Ze gailuta zari gara, ze aparatuta zari gara solasean? Normalean, hauek izango lirateke Internet of Things deitzen dena, dira mota guztietako gailuak gauzen internetera konektaturik egongo direnak, ozkailuak edo ez dakit, lavadorak edo kafe makinak ez dakit, denetarik izango da, gauza guztiak internetera. Zertarako Aitor behar dugu kafe makina adibidez sarira konektatuta egotea. Zein da horren helburua? Demagun, ez dakit, lanean zaudela etxera zoazela eta telefonoaren bitartez bidaltzen diozu agindua kafe makinari, kafea egin dezan. Eromena. Edo ez dakit, edo nola esaten da, sukaldari robotiko hauek. Ez dakit, badakite ordu erdi barru, etxean egongo naizela, agindua bidaltzen diot, eta iristen zaio wifi honen bitartez agindua, eta prestatzen du. Nik batzutan zalantza dauka teknologiak horren beste gauza egin alba ditu gizakiok zertan pasako dugun denbora. Izan ere askotan erabiltzen da, denbora urreztuko dugu bai, baina zertarako, gero sukaldatzea... Interneten saltxeatzeko. Interneten saltxeatzeko erabiliko dugu. Paradisua. Osongi. Beraz, lehenengo gaia wifia eta guazen bada bigarren gaira. Izan ere, adimen artifizial hartuko dugu ardatz, askotan esaten dugu makinak perfektua direla, konversazio atseginak ukitze dituzela, baina bada gaiztotu den adimen artifiziala duen pertsona bat, edo pertsonai bat. Bai, adimen artifiziala da, tai du izena edo zuen izena, ez da? Eta berak zer egiten zuen, Twitterren zagon erabiltzailea zen? Twitterren erabiltzaile bat da, bot bat da, hau da, adimen artifizialezkoa, eta honek jendearekin hitz egiten zuen. Beraz, zu galdera bat egin, berak erantzuten zuen, galderak egiten zizkizut. Eta hasieran ona zen, atsegina, baina derrepente eta bote prontoan ze pasa zen. 24 ordutan izan ere, gaiztotu egin zen, eta nazizalea egin zen, Hitlerren aldeko aldarriak esaten hasi zen, feministen kontrakoak. Feminista gorroto ditut eriotza merezi dute
eta gisa horretako esaldiak botatzen zituen Twitterren adimen artifizialeko boto, edo... Bai, hogeita lau ordutan izan zen gainera. Esan zuen eraberean Hitlerrek arrazoia zuen judutarra gorroto ditut. Eta beste hainbat gauza esan omen zituen. Nola iritsi zen hori esatea? Robot batek nola ikasten ditu gauza horiek? Kasu honetan, eta orokorrean zer egiten dute adimen artifizial hauek, ikasi egiten dute, ezta? Zuke edo berak galdera bat egin eta jasotzen dituen erantzunetatik ikasi egiten du. Eta gero berak imitatu egiten du jaso izan dituen erantzun horiek. Aurrek egiten duten bezala. Orduan, estimulo jaso zituen gainontzeko erabiltzaileek esan zizkioten aldarri naziak, ezta? Bueno, badakizu Twitterren troll pilo bat dagola, trollako hartu ziren horretan zebilela. Eta hortan saiatu ziren? Hori da, horrelako erantzunak eman zizkioten tairi, eta taik ikasi zuen, entzun zuena edo jaso zuena. Saiatu zen trollak baita lortura eta orduan desaktibatu egin zuten. Bueno, desaktibatu orain kontu pribatua da, ezin da ikusi, diote konpontzen ari direla, eta horretan dabiltza. Jendeak, adituek esaten dute Microsoften adimen artifizial bat da, Microsoftek garatutakoa, eta errua botatzen diote Microsofti. Gai batzuk ez zentsuratzeagatik. Hori da, aldez aurretik zentsuratu daitezke horrelako gauzak, edo norabaiteko iritziak programatu daitezke aldez aurretik. Baina aldez aurretik ere existitzen zen beste erreferentzia bat, Txinan arrakasta ikaragarria zuen Xiao Voice edo alako zerbait chatbota daukate eta horri etzai hori pasatzen. Xiao Aiz da, horrelako zerbait, Txinan eta arrakasta izugarria, ikaragarria. Eta zergatik Txinakoari etzaio pasatzen hori? Bueno, jakin ez dakit, baina diote bi diferentzia nagusi daudela, alde batetik Txinan saretan ezin dela edo zer esan, zentsura dagoelako, baina bestetik sare horiek ez dira Twitter eta hainbeste troll ez dagoela, kulturaldetik ere izan daiteke diferentzia. Gauza da, kasu horretan ez dela gaiztotu, oso atsegina dela, lagungarria zaio jende askori bakarri dagoela eta izugarrizko arrakasta duela. Ematen du gauza berri baten inguruan ari garela solasean, chatboten inguruan, alako konversazioak izateko gaioen inguruan, baina aspaldianik datorren teknologia mota bada. Bai, hirugarren hamarkadan jada garatu zituzten lehenengo botak edo chat botak, ezta? Lehenengo Elisa izan zen, gero Alice garatu zuten 80. hamarkadan. Eta nola funtzionatzen zuten? Zu sartzen zinen chaten galdera bat egiten zenion eta chat horrek edo bazekien automatikoki erantzunak garatzen edo erantzuten. Bueno, hauek ziren psikologoen antzekoak, ezta? Eta hauek egiten dutena, saiatzen bazarete interneten daude oraindik, eta hauekin hitz egin dezakezu, eta hauek egiten dutena da zuk zerbait esan, eta beraiek galdera egiten dizute zuk esandakoari buelta ematen. Hau da, edo, zer esan nahi duzu horren inguruan, edo nola sentitzen duzu zara esan duzun horren inguruan. Zein da helburua hau sortu zenean, ze xedekin pentsatu zen? Bueno, hau zen esperimentu bat, ezta? Adimen artifiziala garatzea helburua da orokorrean, naiz eta gaur oso erabilpen asko dituzten, adibidez hor dugu Siri edo hor dugu Google Now, azken finean hauen atzean hauek ez dira chatbotak, ez dira hitz egiteko, baina bai direla, asistenteak edo laguntzaileak. Siri aipatu duzuzuk, Appelena okerrez baldin manaiz, eta berak egiten duena da galderak erantzuten ditu, baina polemika ere sortu da, hautsak arrotu dira, izan ere eraso matxisten inguruan erantzun ezegokiak ematen zituen, ez zekien nola erantzun. Garrantzia kenduz. Kasu horretan, ez zuten ongi programatu, horrelako erantzunak ematen zituen, eta gero konpondu egin zuten. Eta gaur egun dauzka baliabideak edo badaki erantzuten? Kasu horretan bai. Moldatu egin dute. Bai, sexu erasoen aurrean, gomendatzen duzua zona edo ara, edo deitu telefono honetara, eta... Hori beti ere salaketak egon direlako aurretik sozialki jendeak esan dulako, ez da? Baina, honi suposatzen duena da, edo esan nahi duena da, adimen artifizialek ere ikasi behar dutela, ez da? Guk hortzaroan ikasi genuen bezala. Zuk konparatzen zenuen, zure seme alabei Twitterren sartza utziko zenieke busturterekin, eta pixkot horrekin konparatzen zenuen, ez? Ume bat ustearekin sare sozialetan izan ere dena xurgatzen duen... Hori da, ez da pentsatoren nola utziko zenioke zure seme alabari 5 urtekoa Twitterren sartzen, hainbat gauza esaten dira. Eta inteligentzia artifiziala dutenei ere pasatzen zaiena hori xebera da. Gauza bera, imitazioa ikasten dute, aurrak bezala, eta orduan kontu handia izan behar da. Bai. Aber, zer uzten zaien eta zer etzaien uzten. Eta orain pasako gara mundu digitaletik mundu analogikora. No ozen bat aditu dugu ezetz eta zein zen oiuka zegoena. Darth Eta zergatik, izan ere, ezezkotasunaren, ezetzaren inguruan zerbait deskubritu dute, ez da ikerlariek. Bai, ez aurpegia.
Ez aurpegia deskubritu dute. Nolakoa da ez aurpegia? Bueno, bekokia zimurtzen dugunean, Espainiak estutu eta kokotxa altxatu egiten dugu. Hori omen da, ez aurpegia. Dirudien ez gainera unibertsala omen da. Unibertsala da, zerbaitekin ados ez gaudenean, jartzen dugun aurpegia da, automatikoki egiten dugu, eta jende guztiak egiten du. Unibertsala da, edozein hizkuntzatan, edozein lekutan. Ohioko Unibertsitateko zientzialariek ikerketa egin baitute, eta 158 pertsonen azpegiak aztertuta eta keinuak ikusita, nabaritu dute berdin erreakzionatzen dutela aurkakotasuna sortzen duten esaldien aurrean. Bai, ingelesa, espainola, txinera hitz egiten zutenak hartu, hizkuntza desberdinak omen direleko, gramatika aldetik, ez da, nik ez dakit, baina denek aurpegi bera jartzen zuten ados ez zaudenean. Beraz, agian joten gara munduko beste puntara, eta deus ezin dugu ulertu, baino behintzat ezetza argi ikusi dezakegu izan ere, ematen duenez, dirudienez, gizaki guztiok aman komunean daukagun zerbait bada. Hori da. Unibertsala, denok egiten dugu, ez dakit fijatzen hasiko naiz. Gure inguruan egin dezakegu azterketa, nola erantzuten diguten, eta betetzen den. Bai, askotan gainera esaten dute, ez dugula, zerbaitekin ez bagaude ados, ez dugula agian ezer esaten, ez dugu deus esaten, baina aurpegia jarri egiten dugula, konturatu gabe. Claro, kontua da, razionalki zer erabakitzen duzun esata, eta beste kontu bat da, nahi gabe eta bat batean zer ateratzen zaizun. Bai, esaten duzu, eta ez esaten duzu aurpegiarekin. Oso ongi, eta gizakietatik genometara pasako gara orain. Gene gutxien dituen zelula sortu dute. JCBI sin 3.0 du izena. Eta 473 gene dauzka. Bai, laborategian sortu dute, hau sintetikoa da, hau egin dute J. Craig Venter Institutoan, hortik dator bere izena. 3. bertsioa da, eta soilik 473 gene. Hauen helburua da, ahalik eta gene gutxien dituen bakteria sortzea. Berez naturan ezagutzen dutenak, gene gehiago dauzka inventatu dutena baino. Gehiago, bai, badago gene gutxien dituen bakteria Mycoplasma genitalium da, horrek 525 gene ditu, ezta? Ta hori baino gutxiago ditu, bai. Ta zein da geneak banan kentzen joatearen helburua, zertarako egiten dute hori? Bueno, alde batetik hau oinarrizko ikerkuntza da, hau da, ikastea, ezta, jakitea, zer egiten dute geneek, baina bestelako erabilpenak ere badituzte, adibidez, ez dakit, deskontaminatzeko bakterioak sortzeko eta balio dezake, oso erabilgarria izan daiteke. Baina oinarrian da, ikasteko. Aurre ikusten dutenez, gene kopuru minimoa 256koa izan daiteke. Eta hori da teorikoa, ezta? Alderatu dituzte bakterio batzuk, eta ikusi dute, bakterioak alderatuta, ikusi dute gutxi gora bera, gene kopuru minimoa izan daitekela hori 256koa, eta horren bila dabiltza. Orain lehen esan dugunez, 473 gene dauzka, eta gainera, horietatik 130ren funtzioa oraindik ez da ezagutzen. Eta hori da, hain zuzen ere, hauen helburua, ezta? Ikertu behar duteno, jakin horren funtzioa zein den jakitea. Eta xelebrekeri bat, bitxikeri bat, niri kurioso egin zaidana oso, urmarka jarri diote bakterio sintetiko horri. Alegia, sinadura bezalakoa jakiteko zeinek sortu duen. Bai, noski bestela nola demostratzen duzuzuk, hori sintetikoa dela, ezta? Edo zeinek esan dezake ez, hori ez da sintetikoa nonbaitetik atera. Noski, eta orduan elementua sartu diote gizaki sortutakoa probatzeko haien obra dela edo haien sorkuntza. Hauek sinatzeko egin dutena, bakteria hauen ADN-ean gauzak idatzi dituzte. Batetikan, 4 urmarka erabili dituzte. Batean HTML kodea jarri dute nabigatzailean ireki eta zorionak ematen dituena gainera. Bigarren urmarka zer jarri dute Aitor? Bueno, egileen zerrenda eta James Joyceren esaldi bat, bizitzeko, erratzeko, erortzeko, garaitzeko, bizitzatik bizia sortzeko. Hori idatzi dute sortutako gene gutxien dituen genoma horretan, barruan, hori dago idatzita. ADN-ean dago idatzita. Oso ongita, 3. urmarka atere jarri dute eta bertan ere egileen zerrenda eta beste pertsona baten esaldia eta honelaxe idatzi du. Ikusi gauzak ez diren bezala, baizik eta izan daitezkeen bezala. Eta azken sinadura? Feynmanen esaldia, ereiki ezin dudana, ezin dut ulertu. Iruditzen zait, harrigarria, agian zuri ez, ni behintzat liuratuta honekin, genoma txikiena duen bakterio sintetikoan hori guztia idatzi ahal izatea. Iruditzen zait ikaragarria. Eta irakurri ahal bagenu, hor
hor ikusiko genuke, irakurriko genuke. Bakterio horrek hor da esaldi hauek ditu, horri datziak bere ADN-ean. Zugarria. Ikaragarria. Oso ngita, orain, zientzietatik pasako gara zure sekzio nagusinetariko bat, edo bintzat gogokoenetarikoa den batera, frikizioa. Bideojoko baten musika entzuten ari gara, ez da? Bai, ala da, Mortal Kombat eta Street Fighterren klona da, Science Combat. Eta Science Combaten zeintzuk aritzen dira borrokan, izan ere ez da bideojoko normala. Bueno, zientzilariak aritzen dira borrokan, Stephen Hawking, Einstein, Marie Curie, Alan Turing, Nikola Tesla, Pitagoras. Igual hartu ezakezu, nik Pitagoras hartu ezaket, eta zuk Stephen Hawking hartu. Bai, nik hartuko nuke Stephen Hawking. Zuk hartuko zenuke hori, eta gure artean borrokatu Street Fighter balitz bezala. Hori da, elkarri joka, baina gertatzen dena, kaso honetan gainera, konboak bereziak dira. Hau da, mugimendu bereziak dituztela. Adibidez, zer egin dezake bakoitzako la propioa bere giltza edo... Nik botako nizuke Stephen Hawking izenez zulo beltz bat. Eta ni Marie Curie banintz bola erradiaktiboak botatzeko, jaurtitzeko gaitasuna izanen nuke. Kolpe izugarria emango zen idake. Auskalo zeinek irabaziko lukeen, Alan Turinek bere bertsio robotikoa botatzen du, eta horrela, bakoitza bere mugimendu bereziak ditu. Eta gaur egun nuna aritu gaitezke bideojoko honetan, interneten bakarrik, ez da? Interneten dago, gauza da oso luzea dela, super.abril.com.br/yogo _science-combat. Igual errezagoa da, jendeak bilatu ezala izenarekin, Science Combat deitzen da, ez da? Bai, ala da. Ala eta guztiz nire blogean jarri dut, eta hau da, autobomboa. Zein da zure bloga? Warpboards bilatzen baduzue, hor ikusiko duzue, bideojoko hau, hor baitago. Oso ongi beraz, onaino gure gaurko sekzioa Klingondarra bizarduna Jedi Maixua Ziborga eta Spierman bere isialdian zientziazale gainontzekoa mundu digitalean makillak iskida eta gure unibertsio analogikoan Aitor Zandu eta eskerrik asko gurera etortzagatik. Biziluz eta oparo. Aio, ongi segi. Entzule bikainak ditugulako Metropoli totala. Bibazue. Gora! Badator berriro Iruñeko bigarren zabalgunera, Txoko Txoio! Outdoor alorreko eskaintza ezin tentagarriagoa, 140ko beherapena, oinetakoak eta kirolarropa, zure bidaia, trekking, txango eta oporretarako. Txoko Txoio! Tafaia 24. Txoko Txoio! Beti esan da, bizitzan garrantzitsua dela behar bezalako funtsa izatea. Horregatik, Nafarroako Rural Kutxan sorta zabala dugu inbertsio funtsetan. Zure aurrezkien errentagarritasuna hobetzeko. Gu guztiaz arduratuko gara zuk nahi baduzu. Zure inbertsioa kudeatzetik, zure beharretara hobekien egokitzen den funtsa aholkatzeraino. Zatoz Nafarroako Rural Kutxara. Badabil. Iruñetik gertu eta eskualde zeharo euskaldunean, Maizpide Lazkauko euskaltegi barnetegia. Urritik eta urtarriletik aurrera, euskaraz bizi giro lasai eta atseginean. Ikasturte osoa edo hilabeteko egonaldiak. Maizpide euskaltegi barnetegia. Aurten, familia euskaldunetan egoteko aukera. Bakarkako ikastaroak eta larun batetan 4 orduko ikastaroak. Maizpide euskaltegi barnetegia. Argibideak 943 888 992 zenbakian. Eta errepara ikastaroen prezioei. Maizpide euskaltegi barnetegia. Lazkau. Metropoli Forala. Jarraian Metropoli Foraleko teknologia arituarekin izanen gara. Oier, lakuntza gaur nanoteknologiaz hitz egiteko gauza txikiek ere garrantzia dutelako. Muturreko tamaino eta distantziak erakargarriak izan dira beti gizakiarentzat. Horren adierazle dira gaur egun abian diren hainbat eta hainbat ikerketa proiektu. Izan ere, muturreko tamaina horietan ezoiko propietate eta fenomenoak azaltzen dira, eta horrek leiho berria zabaltzen dizkio ikerketari. Nanoteknologia ere kontestu horretan jar dezakegu. Definizio bat emate aldera, nanoteknologia bere dimensio batean nanoeskalakoak diren osagaien sintesiari, diseinuari eta aplikazioei loturiko zientzia da. Nanometro bat milimetroa baino milioi bat aldiz txikiagoa da. Eta nanoteknologiak dimensio batean behintzat nanometro bat eta 100 nanometro arteko tamaina daukaten
osagaiak erabiltzen ditu. Konparaketa bat egin dezazuen, gure buruko hile bakoitzak bataz beste 60.000 nanometroko lodiera dauka. Richard Feynman fisikaria izan zen 1959an nanoteknologiari erreferentzia egin zion lehen zientzialaria. Bere ustez, etorkizunean posible izango zen materia atomoz atomo lantzea. Garai hartan horrek zientzia fikzioa zirudien, ez baitzen inolaz ere posible atomoz atomoko lanketa bat. Gaur egun ordea, sortu diren tunel efektu bidezko mikroskopia ezelako baliabideek atomoz atomoko lanketa hori egitea posible egiten dute, eta horrek nanoteknologiaren garapena ekarri du. Diotenez, nanoteknologiak bigarren industrializazioa baten moduko zerbait eragingo du. Gaur egun egiten diren ikerketa gehienak nanopartikulen diseinuari loturikoak dira. Nanopartikula hauek ezaugarri eta propietate interesgarriak dituzte. Esate baterako horietako batzuk uren eta airearen kutsaduraren tratamenduan erabiliko dira. Beste zenbaitek aldiz, beren propietate fotovoltaikoei esker, eguzki energia hobeto erabiltzea ahalbidetuko dute. Zalantzari gabe bi aplikazio hauek oso baliagarriak izango dira gure ingurumenari begira. Eta nanoteknologiak medikuntzan izan ditzakeen erabilerak ere ezin ditugu ahaztu. Izan ere, alde batetik nanoteknologiari esker gaixotasunak azkarrago eta hobeto diagnostikatu ahal izango dira. Eta bestetik, farmakoek gaixo dauden zelulei era selektibo eta zehatzagoan erasotzea ere ahalbidetuko du. Azken hau oso baliagarria izango da minbiziaren tratamenduan, adibidez. Eta etorkizunean nanorobotak ere izango omen ditugu. Nanorobot hauek gure zainetan ibiliko dira batetik bestera, eta virus eta mikroorganismoei era zuzenean erasoteko die. Garai batean guztiak etorkizun urrun bateko gauza zirudien, baina etorkizun hori egin batean behintzat iritsi da. Izan ere, kosmetika munduko zenbait produktuk nanopartikulak erabiltzen ditu, eguzki kremek adibidez. Zentzu horretan, nanopartikulek gure osasunari eragin diezaioketen kaltea ere mintzagai izan da. Zenbaitek horren kezka adierazi du. Bada ikusten duzue, nanoteknologia. Izan luzea bezain osagai txikiak. Osagai txikiak bezain esparru zabala. Dudari gabe, nanoteknologiarekin elkar bizitzen ere ikasi beharko dugu. Gauzak argi nahi ditugulako, Metropoli Farola. Bagoa zentzule, minutu bat besterik ez, goizeko 11ak izateko, gogoratu euskalherriairratia.eus, FM-ko 91.4, horiexek zure bi erreferentziak, bihar ere Metropoli Forala zeharkatuko dugu zure konpainian, eta gogoratu bide batez ere, ordu bat atarrietan informatiboa izanen dugu albistegia, Euskal Herria Irratia, naio, ongizan.